Gabon, ongi etorri erremontari saiora, betiko legez, astelenero bezala, bi partidaz gozatzeko aukera izango dugu, gaurkoa hirugarren atala izango da, eta gaur sailkapeneko lehenengo bi bikotek ez dute jokatuko, beste lauren txanda izango da. Gaurkoa bukatu eta gero, bikote guztiek bina puntu izango dituzte, beraz pentsatzeko da sailkapenean ere estutua izango dela gaurkoaren ondoren. Iñaki Gaztelu, Gabon! Gabon! Bueno, Urriza lehen da biziko partida jokatu eta azken putz gelditu zen punturi gabe, eta ez da normala hori gaur saiatu beharko du puntu batzuk bildu eta sailkapenean gora egiten. Bai, bai, hau partidua jokatu du, ez zuen bate puntu ikatea, eta, bueno, favoritoan tarten jotzen ginu zen, nik neonek ala jotzen itxun, da ez dakit gaur aukera badua berre sailkapenen gora egiten duen, eta puntu batzuk pilatzen dituen behintzat. Iruindarra Martiren arekin izango da, eta aurkariak segurola eta joanenea, aspaldiko partez, atzelaria lesioaren ondoren lehengoan berragerpena egin, eta txuko jokatu zuela esan genezake. Bai, bai, nik uste baino hobekio, denbora desente geldike ondu ezen, eta ez ginekin zegoeratan etorriko zen, eta uste detzula bate nabaritu lesioik, eta partidu txukune jokatu zuen. Beste partidan Aldabe eta Azpiroz izango dira, Ezkurra bigarrena eta Zubiriren aurka, zer aurre ikus genezake? Bueno, ez dakit, Aldabe eta Azpirozek hiru puntu atea zituen aurreko partidun, eta nik uste dut puntu politen etorri diela Ezkurrak eta Zubiri berak itxure ona eman zuen, naiz eta partidu hasiera onak ezin, gero bastante konpondu zuen, ez zuen nahi haine puntu lortu, baina partidu politia ikusiko dela iduitzen zait. Lehen Azpitia, Gabon! Gabon bioi! Lehen Azpitia, ze espero du gaurko bi partidetatik? Bueno, ni oso gustura egiten nintzen pasaden astelenean galarretatik, eta ni bezala pentsatzen dut beste askore, bai. Izan ere, bueno, emozio handiko bi partidu ikusi genituen, biak ere irusetetan erabaki ziren, gogorrak izan ziren, estuak, lehiatuak, eta nik uste dut gaurkoak ere izango edola ze ikusia, inigo, ni behintzat esperantzaz nago. Orain arte eman duena eta hemendik aurrerakoa berehala laburtu eta lehen da biziko partidari helduko diogu. Erremontarin gertatutakoa eta aurretik datorrena hauxe da. Lehenengo bisetak irabazita, lau puntu jasoko ditu gerlari bikoteak. Lehenengo bisetetatik bat irabazi eta hirugarrena irabazita, aldiz, hiru puntu. Lehen bisetetatik bat irabazi ezkero, puntu bakarra. Zet bat eskuratu gabe, noske, 0 puntu. Eta puntuak eta mota honetan, zigorra ere, mantendu dugu. Hau da, lehenengo bizeten artean amasaitantu egitzen ez den bikoteari, puntu berken duko zaio. Alegia, minutuak izango du. Hauek dira, erremontariko joan den asteko emaitzak. Horrela dago sailkapena. Gaur jokatuko diren bi partidak, hauexek dira. Gaueko lehen da biziko bi protagonistak Alorrenea Sagardotegiaren izenean jokatuko duten Javi Urriza eta Ibai Martirena. Lehen da biziko partida Goikoetxea eta Arrenetxea laugarrenaren kontra aixe galdu zuten, setik egin gabe, punturik bildu gabe, baina
15 eguneko atxeden honetan saiatu dira gor entrenatzen eta bigarren jardunalditik aurrera beste itxura bat eman eta beste emaitza batzuk lortzen saiatzen. Gurriza eta Martirena. Yo no he estado con ese puntito de punch. Nahiko lan ez, naiz konfiantza osoarekin egon, ez, huts batzuk egin ditut. Especialmente yo no he estado a la altura, yo no he acabado del tanto cuando las pocas oportunidades que he tenido. Ikusten da guzo dela puntu fuertenean, ez, bueno, txapelketa asko falta da bainikoan, antxitxe hasiga, eta, bueno, urrengo partidoan pentsatzen, eta alden gehien entrenatuz, eta venga, aurrera. Hay que mejorar y bueno, a espabilar a por las siguientes jornadas a ver si damos un mejor nivel. Bilok puntu gana dakeo, momentuan. Eta, bueno, egin izan azkenengo partidua gurritza idaz inixiot. Eta uste horrega konfiantza handia bat diala. Beak eustet buru erikin gola hori, eta aber irazta du. Pero show. Segurola eta Juanenea. Lehen da biziko partida. Ansa eta Zalduaren aurka. Galdu egin zuten. Baina, puntu bat. Eskuratu ahal izan zuten. Eta ez da gutxi, Juanenea, abenduaren 28tik partidari jokatu gabe zegoen. Entrenamentuetan soilik egindakoarekin etorri zen galarretara, maila ona eman zuen, arraste bete igaro da eta hobea emateko esperantza izango du. Sakea gorri, gaur bada aldaketatxo bat, egur dezagun bideoa. Azirako zeta uste ez deula gure mailean eman, usatun zo, pof, minola nao, berde nao. Parti iraz ez nien lortu, seta edate ginen. Biaren zeta, emuzte, gehi ustutu ginen da kontra joa. Nik uste, poen ikan falta zein dira pareja. Berria, zein elitzen da. Beñaten kualidade hoben abazizten den, eta nien saietzen delantero alden hoben atetzea, eta beñateken ere nik uste bitote oso fuertitzen dugula, eta gerra madango dugula atxepeketan da. Martirenare uste konfidentzak nola, zakau asko ditu. Eta azken ego hurrizantzako kiston aldia da, porque biharen pilatuzo normalen eskutuan hartzeu, eta hurrizta baki azken lehen eskutuara botatzen behar zuen batitu lehen zituen. Eta zaiatuko gara. Ego metro, mea! Opo, Marti! Sakea gorri! Ibai Martirenak aukeratu du pilota, eta horrekin ekin diote erremontariko zagardo txapelketako bosgaren partidari. Gorriza eta seguro laurrean, irindarrak ezker ormaikutu eta zaildu egintzaio pilota aurrelari urdinari lehen da biziko tantoa, gorri! Zebe hartzeluz, horrien botileroa, eta urtien jena. Vale, venga, aurreko ere, intentziuken. Eskudero izango da. Venga. Bien, sakao, Marti. Venga. Zer, sistema erabiliko dute, txapelketa osoan zehar, 15ra lehen da bizikoa, 15ra bigarrena, eta hirugarrena jokatu beharko balute, laburragoa, 5ra litzateke. Iurrit egin dut pilota ezker hor maikututa
Urrizak, beldurrez fanda, ja, eraman alizando pilota, seguro lak eta gaizto jarri du errebotean. Urrizak, eraman Juanuneak. Gurutzatu, Urrizak, Martirena. Zuk! Aukerakoa, seguro larentzat, erasuan azteko, gehiegi zabalderatu du eta pilotak kontrakantzera egin dio. Yes. A tanto politiko jokatu du, bigarren tanto izateko eta hola peloteatu eta pena, hola bukatzea, baina bueno, ja pixkoate arintzeko eta hasteko tanto ona. Bi biluta zaila eraman dituzte, lehen da bizikoa segurolak sare ondotik. Asai, venga, bestea errebotetik. Paneneak, baina saririk gabe gelditu dira eta bigarrena aurkariek egin dute lehen da bizikoa bezalaxe. Sake ona da, hau, oso ona ere. Eta gaur ikusten da, Martirena bera, handik iru tanto bakarra joe jokatu, baina sakekin, sakera beste era batea, da joaten, da gogoakin, o lehen guane gogoakin, egin zen, baina esan nahi dute hobekio sartzen nahi dela, eta pausoak ongi, eta txukun sakatzen, hasiera diken, partidun entxufatuta esaten dena. Laugarrenaren bila, huitziko hartzaia, sartu da, segurela, ondo sartu ere, ondo, eman egin dio. Bai, hor aurreko atan bezala ezto gurutzatu, da aurrera dio atentzako, gaina velozitateekin heldu zen sakea eta ona beretzat. O altura o bajar. Pata. Dena eskue no botatzen da. Venga, Intentzioekin dena, venga. Bai, bata tegoit. Manenearen intentzioa lehendabiziko saketik ikusiko dugu. Bata. Alegia, zabaletik sakatzea. Bai, eta beraieke garbi dauzkea ze gauzekin behar dituen ikusten da, itzeiteko modun, elkaren artean ze pilotakin jokatu behar duen, ez diola urrizari pilota eskure utzi behar, eta sakektin hasten da kentzen pilota, eta hortan saiatuko die. Ondo gurutzatu dio, baina ez da iritsi laugarren kuadroko arrasto parera. Deon askori falta izango, baina aurrean Oier Gurrutxaga besoa jaso du falta izan den seinale, lau eta bat. Ben, urea, Euren pelotatera dute, irua. Eta Ibai Martirena, saiatuko da. Iruaren. La pelota número 3 es una pelota que anda por abajo, tirando a fuerte. Es una de las que más nos ha gustado y seguramente la utilizaremos desde el principio. Hala segin dute. Eta, ekekin atera diote, oraingoz benekin. Hau eta bateko partxela lortu baitute. Iruaren pilota honekin. Panenea. Gurrita, bizi. Aire! Berriz ere Javi, eskure eman dio, eta aprobetxatu Juaneneak ekarren derbiztia, ondo utzi dio Martirenak. Aztertu egin zaio Juaneneari. Aguanta sartu, sartu barrenera! Gurrita, atzelariak eskatu, utzi segurolak, ez. Bi eta lau. Oiten sartu, bera sartu egin da, Que aguante. Bera, traba egiten du, ikire bai. Egin ziak, baina. Horregat, Guriak, ez? Venga, Bideu falta, Ere zertu, ordezkariak. Den eskura, Hauek ere, hasieratik oso sartuta ikusten ari gara partidan, bai jarreragatik eta baita euren artean esaten ari dinak aintzat hartuzkero. Venga, ba. Jarki nabaritzen da, partidu honetan tensioa, hasieratik eta puntu pilatu barra uzkela, eta ez batzue pilatzen, txapelketatik kanpo gelditzeko arrisku, eta aurreneko tantotik jarki aiga ikusten hoi. Kitxo, aire komo sea! Abaletik, bildu urrizak. Hankoa, urri nintat, ez da gizar gertatu den. Ez urrizan tantoa, Bien, sueltate! Gaizki ulertu bat izan da beraien arten. Sueltate, venga! Con cabeza, Javi, con cabeza, Ura, Vamos, que sí. Que también gusten ahí, ¿verdad? La bigarren pilota du, seguro la gor Zabalera, bat ekin esegin dio berriz Zabalera, eta egiten nahita... Ez dut uste, alde iningo dio, Eta aurreko tanto hortan Juaneneak esan dio nola bat sartzeko, bera buru esalduta zeuken, zazpi kuadrora ino etorri ez egon, da sartu nola bat eta ez dio ongi ulertu, ez dio golpeare tira, eta horreatik gelitu da tantoa arraro xamar bukaera. 6 eta 2, azkenekoa sakez, Martirenak sakea zen. Zuka, piki!
Horror. Saiatu da, pelotak bota egin orduko saskian sartzen, baina... Baina, que bien. Juan Neneari, eta ez zinitzen du, behar bezala sartu. Zazpi eta bi. Zera, hobea, alorreneako bikoteak. Baina. Martirena. Tanto lortu ditu sakez. Hau ere, ondo bideratutakoa. Urriza. Venga, siete, cruza. Ai, ai. Hortzularekin engainatu eta botea handia egin arazi pilotari errebotean hilda geldiz egin. Hortu du helburua. Hortzigarna erdi etxe dute. Eta atxeden hartzeko garaia izango da pilotari entzat. Erraz, oraingo, zinaki. Bai, bai, ikusten die gorriko osongi, eta batez ere nik ikustetena aurreneko tantotik Martirena sakekin mina idela iten, ez balin bado kentzen de obligatu iten ditu, eta gero Urriza txispakin gaur, osongi. Valiente, confiado, saka con determinación, concentrado así de bien. Estás pa jugar, mucho, pero no hemos ganado nada. Tienes que jugar así. Javi, con mucha cabeza. Te falta soltarte un poco porque es el principio, Javi. Están jugando con mucha cabeza. Les haces votar. No llegan para nada. Si tú tocas paredes, para mañana... Vale, venga. Ánimo. Nos ha faltado un par de pasitos para haberle dado la anterior. Estáis jugando muy bien, pero no hemos ganado nada. A muerte hay que acabar este set, ¿vale? Venga. ¡Aupa, venga! Venga, ¿eh? Grande Martí. Venga. Venga, vamos a aprovechar, seguimos. Venga. Urakin, hirugarrena. Urakin, pilotariek eta berriz ere kantxan dira. Hirugarren pilotarekin, orain arte bezala. Urriza eta Martirena. Luzegia, lehen da bizikoa. Partida honetan, lautik... Iru nafarra dira, eta bigarrenean dena nafarrak, zortziti zazpi inaki. Bai, zen askotan pasako, eh? Gehienak nafarrak eta, bueno, nik uste beti nafarrak eta gipuzkoarrak izan dela kuadroan, da... Batzutan gehixio, bezetan gutxixio, baina ez da erreixa. Iru garren tantoaren bila, Ariz Juanenea, pelota bota araziz. Hartu Urrizak. Segurola. Ondo Urriza, reosez, eraman behar izan du, Juan Neneak, Martirena. Ez! Eraman bastertzita zegoen pilota, Juan Neneak. Oso aurrera joan da Aritz, igarri egin dio Urrizak, begiak izango ditu atzean, eta nola pasadien gainetik. Bai, beraien, hasieran ikusi duen bezala urdinek erne etorri dela, baita gorrik, Urriza badaki harki, segurola askotan txokoan gelituko dela, eta zabala zaintzea oso aurrera etorriko dela joanenea, eta orduan pasatzea bota dio, eta harki asmatu da. Si, pero sacar la 6. Hau txegin da pilota, eta beste bat aterako dute. La 6 que gala. Eta berrikuntza, Gaztelu. Gaur, sei pilota jarri beharrean, zortzi jarri dutela antolatzaileek. Ino sarroto, Bai, hoi gertatzen da, lehen ikusi izan du, partidu luze xamarragatea atzen baldin emadia, eta asko pilota atzen baldin emadia, gastatu ikendi eta pilota gautxi ere bai. Da, orduan, pentsatu izan duen presa, pelota margei jogotatzea, gero zarrak inta jogatzen nahi gabe, partidu itxustu gabe ere bai. Sobre todo direkzion, Marti. Venga. Perfecto, ánimo. Seia. Beozón. Seia. La pelota número 6 es una de las pelotas que más nos ha gustado, también anda bastante por abajo, es un tipo de pelota que yo creo que puede hacer que el peloteo dure, que es un poco lo que buscamos en este partido y seguramente la saquemos durante el partido también. Atera dute, hirugarrena hautsi eta gero, pelotea gogortu eta luzatu, horixe dela euren asmoa aitortu du Urrizak eta orain goz, bestite horren beharrik izan, alde... Handia lortzeko, hirurogeita bat pilotakada jorik dituzte, eta bederatzi tanto egin. Ba, eta gaina dominatzen nahi dira bera partidua, pilotea, gorrak, partidua aurretik esan do, baina oso bera, oso erabaki horra izaten nahi da, eta pilota ukitzen duen askotan tanto egin. Frontizean jarri du errebotea Juaneneak, baina zabalean gutxigatik kanpora joan, amargarrena, alorreneako bikotearen zat, amar eta bi. Txaparen gain-gainan, jodu pilotak. Aurreko asku, eman diok. Ja.
¡Epa! Atirena, y ese niño, falta. Aurreko saketan be burue arki joan da, jarreran sakera, eta ontan geldisa mar joan da, eta beso utxekin tiatu dio. Ezker bat hartuta, kanpo joan zaio, eh? Beste bat tengo ite mendik, eh? Baleti. Venga, zentraus, sin trabajar nada, ánimo. Venga, burue galdu gabe, segi, eh? Seguimos. Sin otan lapu, eta ea nola molatzen den, Juan Enea. Ea, Ariz, konfio eta egin, venga. Bi. Bi, eh? Jo, pelota bila, baitare bizila da. Baina usteet, jostura etxeta asko guztauta, usteet hori ez dutatzen. Ia! Puta! Atera egin dute, uste baino lehenago gainera, eta tantoa lortu dute, pilotaka da, bakarra jota. Errestuan, okerra ditu da, bihuts jarraian egin ditu Martirenak, eta ea, zer nolako eragina duen horrek, hemendik aurrera. Erdiko sakea, urrizak barrura sartu. Zuk, eh? Botera orain, hiru indarra. Zuk! Indarrez azpitik, eutxi. Ale! Seguro lak, albotik orain urrizak eta tanto. Amaika garrena. Urrizak esperientzia handi edo, pilotan hor ikusten zaio. Urakin, eh? Jotzen duen pilota, borke baki garbi, aurretik aipatu duen bezala pilotari bakoitzen ondauken. Eta hor saiatu da, segurela inmoztea, moztea, eta azkenen tantoa lortu arte. Gurea, eh? Seia. Martirenak atera. Larri zen, baina, balekoa. Atzelari gorria. Beti gora pilota joz. Segurela bila, ondo inartu eta topatu du. Errebotean ea, Ibai, nola moldatzen den, ondo. Panenea. Hoi! Erri zire, Ibai. Aire! Aire! Eta, ari azker pareta errepatzen. Lehen pare batek ies egin diote, orain suerte ez barruan. Demasiado pronto le suelto. Ah, tengo que esperar que entre un poco más, eh. Me pongo demasiado para izquierda, si no. Ah. Has levantado demasiado ahí. Sí, sí. Tenía un suerte que ha tocado para él. Venga, venga. Tengo que esperar demasiado que entre. Vamos a aprovechar, eh. Venga. Sigue centrado, ¿eh? ¿Dónde está la pelota? Se ha caído por ahí. Venga, ¿eh? ¡Mierda! Vale, vale. Seguimos la nuestra. Toca la raíz. Venga. Venga, ánimo. Seguro la que está Juan Eneax. Ahí a tu ver, dute. Lehen balle en tanto acá estén. Egiten hasta. Necesita sata a galdú. Aintza tartu beharko baitira. Venga, segui, ¿eh? Bye, bye. Tantoak bukaeran. Biseten artean. Amaseira iritsi behar da. Zero penez gelditzeko. Beina segurola. Aukera ona egiten azteko. Ondo jarritakoa. Ikutu duela eskatu dute. Ez dute epailek horrelakorik ikusi. Ontzat eman dute, baina hurrengo pilotaka da. Tanto bihurtu du segurolak. Bost eta amabi. Arki botatako biparetak. Gaina lasaitasun osoakin. Ze biek eskatzen aizien tanto izan duzela. Eta bakizu, momentu hortan askotan ze erabaki. Baina ze arki botatun lasai. Ezkerpat daukitu eta... Nik uste ikutu duela urrizek, eh? Ez. Ez. Ez daukitu zango ez. Ez. Bost eta amabi. Panenea. Oso behartu da, sartu da urriza. Hai! Hola, eskure eman dio. Urrizari. Ondo orain bainat. Txo! Aukerakoa. Barrura egin dio pitin bat, berriz ere bipareta, orain goa kanpora. Gure, eh? Lehen bezala xebotado, goi-goitik enartuta, baina kanpo egin zaio. Ja, benta gaundi dauke, ama ostera, eh? Ongi, eh? Ongi. Bea. Bea. Burea, eh? Itanto behar dituzte gorriek. Ama bostera iritsi eta lehen da biziko puntuaz jabetzeko. Martirena. Sake ona. Oso ona. Ibai, que bien! Ama laugarrena. Iru lortu ditu orain arte, falta bat ere egin du. Zentra, otra mas, eh? Eta min asko sakekin, eh? Joaten da lantzatu, joaten da, eta oso ongi egin da golpeatziatzen, erk ikusten da hor, nola sartzen duen paretan, eta ze sake egin duen, eh? Azkenekoaren bila, huitzikoa.
Zuzen, zuzen atera eta errebotean ipini du segurolak. Gurriza. Gehi egin. Altxa du pilota hori eta goiko koltxoira. Sei eta amalau. Hain ongi etorri zaio, dauken guztik indiatu dio berriz errebotea botatzea joan da, baina. Segi, Aurreko astelenean, lehen da biziko partidan, lehen da biziko setean, emaitza hau bera izan genuen, amalau eta sei. Zematanto egingo zituzten, pentsatzen ari ginen. Aire! Eta amalau nahi zuten. Eskurra bigarrenak eta zubirik. Ega, bildu! Eta zaila jaso du hor Urritzak. Erdi salduta gelitu da Juanenea. Ondo, eraman. Arrapatuko du seguro la pelota hori. Bai. Beste bipareta bat. Gainetik pasa. Eta tantoa. Urritzak berak egin. Eta lehen da biziko seta. Emaitza honekin amaitu da. Amabost eta sei. Hasta ahora. Bai, eta nabarmen gehiago izan du die biek, eh? Pareja oso goaindu askoze eta oso ongi ikusi jot bi gorrik. Da urdinek ezinen gorrik hain ongi okatuta. Lehen da biziko eten aldi luzea orain txein godute. Eta amaitu eta bigarna asibitartean. Esan dio. Otineroen ganadoaz. Erne izango dira bertan. Sebe hartzeluz eta Aritz Eskudero. Bien, Javi, muy bien. Joder. Esperotas que se va. Ah, espera. Ahí gaurrena gene bota, dimitan ba, bizi, Eskua espaio guztien jozala, bote pronto, bote korrio. Eskua ez dut zuzenen tanto, jezio. Bote pronto, buena izala. Buena idea, barri. Abarritio. Ez que luze gezti dejo, bera torze bestela. Oide. Bai, bai, bai. Luze irregota dut, akora gota, baina urrena minen, gozio. Arrazoide. Bote itea, eta... Demasiado adelantando, demasiado, Aris Juan Enea. Y se te pone a dos paredes. Entonces tú vas a seguir igual. Entonces tú tienes que o botarle o atrás. Pero es importante. Ari está adelantando demasiado. Entonces tú tienes que seguir sacando igual. Seguimos con la misma pelota. Sí, las seis. Fenomenal. Y tenemos que seguir como estamos. Pero no nos podemos relajar porque no hemos ganado. Si empezamos bien, les ganamos. Pero tenemos que empezar muy bien a tope, ¿eh? A muerte, ¿eh? O sea, con toda la rasga del mundo, ¿vale? Ven. Chavales, venga. Aupa, chavales. Aupa, Javi. Amaitu da. Muy bien, de cabeza. Muy bien. Gobi, pilotariekin hitz egiteko zuten tartea. Eta Aritz Eskudero, Elena Azpeiteren ondoan dago. Bai, izan ere, azkar altxatu dira. Asarra semar ikusi ditugu, Aritz Eskudero, Gabon. Gabon, Elena. Ba hori xe, eserita bintzat ez dute denbora askorik emana izan. Ez, ala izatea ez, aurreneko seta kaizkiat ez ari edena, gainea Martiren asko sakatzen ikusi ez, aurri zai eskua utzizkio, pelota batzu beinatioi esan dut eskua ez usteko albau, mina itea pasatzea, eta be aurren bote iteko, sartu eila, bote korrido, bote pronto, bezala, baina eskua uzten baino mina iteigu eta aserre xamar bai. Baldago, egorari buelta ematerik. Ba, hoxe, esan dieto, hain setetako formatu honek hortan launtzeigula, berri zerotik hasten. Oita marra izan baliz, amagosta bosto galdue, zaila da, baina hain bik zerotik hasita, pues partiu berri bat, eta buelta ematea dudiga, be? Bueno, lehen helburua garbi dago zote irabazte izango dela, baina badago beste helburua eta amasei tantu egitea. Bai, hoi ez diet, esan, igual ez esan imatzeko, baina, bai, amasei abeintza daiatu ardu, baina seta iraztea, helburua. Behin seta iraztego, bik lortuko jo, amasei aiatu eta seta irazte. Ederki aritz, ikusi bezagun zegertatzen. Bale. Bigarren seteko lehen da biziko tantoa. Aurrekoaren jarraipena da, horriek egin dute. Gurea. Rebotean. Venga, beñat, venga. Urrizaren bitartez. Bat eta utz. Voy a proyecto, venga. Ánimo.
Pura, seia. Bi pilota atera dituzte. Parkatu, bia, bia. Bia, guria zen, eh? Irua eta seia. Hau ez, sei, sei. Aztu egin da non bai. Bukatzen dio bat, bai, bia. Burua mendiaraz, pelota sei. Ematerakoan, seia eskatu diote. I, venga, eh? Seia, seia, venga, atzitik aurre, venga. Hala, esan du egaina atxeden zetene bai, seiekin seitu hartzu da. Emaitza honak, beraiek ateratako pilotukin lortu dituzte. Erremontari saioan gaude, Sagardoaren txapelketako bosgarren partida, punturik gabe une honetan sailkapenean Urriza eta Martirena, aurre arte, baina lehen da bizikoa hartu dute, eta orain euren ingurua kolpetik lau biltzea izango da, bigarren jardunaldian horretarako, aurkaria izetik egiten utzi gabe, beraiek irabazi behar dute bigarrena ere. Juanene, atzatik aurrera etorrita. Zela, aire. Segurola. Hoi. Gortea egin arazi diote, bai Juaneneak eta baita segurolak, hori xe hitz egin dute. Gutxien ez sarda egin egin salia, salido. Korrido, eta lortu dute, lehen da biziko egiten. Bai, bai, eta gero Urrizak nik uste penazula, berak pilota hoike amaitzen oitxue dau, eta golpea tira dio nahi zuna bino lentxio, eta horreat, iontzaio bera. Bera pilota klaseoike amaitzen oso oitxue dau, ustela. Zostia, zostia. Ui, naritz, eh? Eta pelota nahi duen Juaneneak. Ei! Zortzia! Ez da eskuetan zeukena. Zortzi garrena, eskatu dio. Zortzia, eh? Eta bizia da. Zazpila, eh? Zazpila, gori? Ocho, ocho. Zortzia, gori? Zortzia, gori? Zortzia, eta zortzia ere berdin, zazpila bezena. Ez egu batek guztau, porque... Lenta, eh? Gara, itze! Na, bere, ez egu guztatu, baina aurreko beste batekin bezala xe. Atera egin behar izan dute, hori segertatzen da, gauzak nahi bezain ondo ez toatzen dean. Zerbait aldatu behar izaten dela. Venga! Eta abueltasuan, pelota izan da. Bana! Aire! Eko behartuta sartu da, bote egin baino lehen Urriza. Horein eroso, eroso sartzeko aukera badauka. Onda utzi dio segurolak, Martirena. Venga. Anton Asia doa. Aukerak biek izan dituzte. Atento! Baztertutako pilota Juaneneak. Bi eta bat. Ari! Dai, pilota kebado kulpe Anton Asia horrena, eh? Ez da bate pilota zuzena hori, frontisetik salida oso txarra dito eta ez da txukun ateatzen. Esan nahi dio, Juaneneak. Horo ditu pilota honek estraño egiten txula. Bete atento hanka. Bete estraño egiten gotik, eh? Bere, bai. Ostia. Zortziak inez. Horre garrisku bat izaten da inigo. Esperantza aukezola beti beste ingo ote dion. Bote okerra eta norbera indakoan izaten die problemak. Aurretik bifan bikoteak normalean ez du horrelakorik... Bilatu nahi izaten saskian, baina guen kasuan bai. Egi tanto eginda erraz, galdu dute lehen da bizikoa. Eta ega, zelota honek kalte gileo egiten dien beste egin baino. Bai, bai, oi pensatuta, eta dure, garbi, garbi. Eskutu, eh? Ea, bainat, eh? Momentuz. Animo! Bi tanto egin dituzte. Zortzigarren pilota arraro horrekin. Juanenea! Barrotzi sakatzen ari da bain. Enpora, aukera ona zuen bukatzeko Urrizak eta normalan egiten ez duen akats horietako bat egin du hiru indarrak. Oroitu estraño tengo chula, eh? Venga, venga, eh? Procede, Javi, procede, bien. Hanke pres beti, eh? Eh? Hanke pres, venga. Arriba, un paso más. Urriza tanto inaiko do kentzeko, pilota hau, seguro baina. Ongi, ongi. Nahiko hona torri zaio eta biparetatik inbukatu eta pilota gainetik endu nahiko duen pentsatzen dut, eh? Juanenea! Ei! Hala, zer egin duen pilotak orain, ezkerro maikutu eta... Oso barrura, baina... Venga, bigarrena, konfiantzak egin. Gehiegi, zera eman eta pasa izan da. Zara, tingo ziot, eh? Eh? Zoledik! Ez da guztora gelditu, barrutik ateratako bi girusake horiekin, eta berriz ere zabalera dator. Ondo aritu sakatzen, lehen zabaletik, baina
Bai, bai. Horte dut segurorak, ez? Kendo egin behar izan du azkenean, sartzeko aukerarik ez duelako ikusi. Urriza jaitsi pilota hori, botela azterrezin, Juaneneak, bigarrena. Gorri entzat. Bola nuestra, eh? Bola nuestra, no? Está muy lenta, no? Gurea, bai. Malari. Ben, na, Javier. Venga, aire bilatu, venga. Gurea, seia, seia. Iru tanto lortu ditu sakez. Ibai Martirenak, alta bat ere egindu. Bi eta lau. Venga. Seguro da, ezker horma naite ikututa. Iritsi da Martirena, Beñat. Acento. Ondo errebotean Martirena, Juanenea. Eta iritsi burriza eta alizan duen moduan sartu behar. Seguro la. Zenta! Boi! Juanenea. Aire! Eman Martirenak, tanto. Eharra pilota zua Martirenan, denak elkarra ikendu zaitu die, eta azkeneko momentu nola soltatu dion, da frontise bino lentsio ezkerpa eta ukitu, eta gero nola arrimatu den zazpita erdin. Aupa, Javi, aupa! Meritu ondiko pilota zua, leku hortatik jota gaine. Oso zuzen jokatzen ari dira, Urriza eta Martirena, horri esker. Aixe, irabazi dute lehen da biziko seta, eta orain, errendu nahian da biltza bigarrenean. Sake hona hau ere, Urriza. Erra pilotaka da Edaman Juaneneak. Este aukera bat Urrizak. Aurreratu eginda Juanenea. Nola gurutzatu dion. Hau ez. Launa. Gero kantxa kubritu behar hortan. Bik oso aurra joaten dira. Juaneneak askoze kantxa gehiago gelitzen zaio. Eta Urriza badaki hoi harki. Eta rebotea botatzen dio. Eta gero lanak izatek jo reboteatzen. Venga, hau, Venga. Askotan aurratu da, Juanenea, zazkiaren kaurora. Izkarrean zuloa gelditu zaio. Urrizak armatu egin du pasatzen. Eta gero zaildu. Egin zaizkio lanak. Ai! Segurola, azpi-azpitik. Ma, pelotaka da hau. Urrizak jokozkan pautzi eta Martirenak ere zerein etzuen. Oskarrena. Ongi segurola, hor tikitaka daten ibili di eta earki aprobetsatu do beste indarra. Iotazo bizi bat emateko eta pareten sartzeko eta, bueno, aber horreke konfiantza pixko bat ematen dion berari eta geixio sartzen den jokoan. Gure ahi. Venga, Abre bai. Oina, Roitzu nada, venga. Berriz ere berezi hartuako bikote aurretik, bost eta lau. Aire. Aka ez du bihurritu. Arrestoan. Aukera bat sortu du Urrizak, bigarrenea atzeko orman, gora. Bat eran nanta. Hale goti. Bosna. Jeus ez dut, Iru garren berdinketa. Gutxienez, amarrera iritsi beharra daukate, seguro lak eta Juaneneak, hori ezinbesteko helburua izango da bereientzat. Eta hurrengoa jakina. Seta irabaztea. Eta seta irabaziz gero partida bera irabazteko aukera ere izango dute. Aire! Urriza! Juanenea! Martirena! Urriza, jauzi ginder zendu pilota berrezela jotzeko. Ezin! Ibai, que bien te estás colocando, que bien! Gardiketen ondoren. Gorriak! Bai, da hor, seguro la sartuen pilota hortan, hor, desesperatu xamarra ez dela sartu da, nik uste dut zula behar raundik ola sartzeko. Igual pentsatzen zuen aurre esio zula Juanenea, eta azpitiken sartu da, baina pilota trak ez jodo oso, Gurea, txaila. Ibai Martirena. Ai! Seguro la... Onda aprobetsatu du, sakeak zekartzen abiadura. Pasatzea erabaki Juaneneak, oso atzera joan behar izan du Urrizak. Bindu eta min egingo dio hor, pilota gurutzatuta.
behar bezala estudia, bien pedido. Asotzerik izan, seguro lak eta tantoa gorrientza. Enorme, Javi, enorme, enorme. Aurreneko jardunalditik enkoparatuz, ikustet Urriza txispa berezikin gaur, eh? Biota hemen hartzen duen, da defenditzeko garaien, bai, noaino etorri den defenditzea, ze hontan, tanto hontan, da groze pilota zoa jo duen, eh? Jode! Amalau egin ditu erain arte. Martirena! Dios! Seguro da! Banenea, zabaletik pilota gurutzatu. Aire! Hortxe du segurulak, laguntzeko aukera hori egin du. Eta ezin, Urrizak, sei eta zazen. Ega, eh? Ibai, Ibai, que bien l'has pedido, eh? Que bien! Deja, deja, se tranquilo, de atrás está aquí. Me quiero meter ritmo, no he confiado, perdón. A ver, extraño, estoy en distancia. Juega a los pies, este. Pensaba que venía fácil. Venga, lasa. Perdona. Tiene de confianza de aquí. Lasa y usted con pilota Oriol que tenés. Va, va, va. Aurreko jardunaldietik beste zea batekin, beste atitude bat dauka biek bai, eh? Da, Urrizaberak esan duenare aipagarria, eh? Ba, erritmoa sartzeko, botekorrion sartu naizula, mine egiten dula badakilako. Jo, bi konfiantzakin daude bai. Eta horretik, haidea urdinek sufritzen bai, eh? Zintasun handia dauka, ikusten duelako, bos, gorrik osongi haidea, eta aurreko seta galdu dauka, eta irabazi barra aukela, eta presio horrekin. Aire! Hoi! Seguro da! Sino? Erki, eutxi dio Martirenak. Aire! Bote ingo dio, venga, eta ezin Urrizak, zazpina. Venga, ahi! Hor Juaneneak pilota zoa arrasotatu do, eh? Erdi xamarrea, baino pikatu indo, eta Urrizak azekin sartu balazula, errebote joan gozelako, baino hor gogoak iniman dio, eh? Eta berria da, zazpigarrena. Zazpila etzegu bate guztau, zera soinua etzegu bate guztau. Eta... Hainzute, hainzute zinete, guztatu etzezkien pilotak atera dituzela segurelak eta Juaneneak. Bai, galen sortzi eustetzela, oker asko ikentzuna, da oain zazpire bai, eta bi guztatu etzaizkionak. Aurretik dira, berezi hartuakoak zortzi eta zazpi. Hiru tanto jarraian egin dituztelako. Etenaldi txiki bat egingo dute. Zabalen hartzeukenen pare bat eskua, eta ez zio, frutza. Ez, errexauk esaten, frutza. Bindurri gabe. Hauetan, igual de bien, Ibai. Abo bote apona ez da, bote itiare bota diok bat, eta ariatu intzaik. Alasai. Zabaletik behintzat... Angulu hartzen, no. Botatzen angulu benpina hartzala, zareta ondo gure nintzatzegi. Horritzak aire etzala hartu behintzat. Komodo. Rebote hotetzeik eta... Tanto kasi... Laian lasai, ega. Iota bukera du pixotot, aberri. Partidu hotza zirta, guri hori komeni zaigu. Horritzak ez komo sentitzen bat ez, eta hotza... Tanto ez pelotea, tu traketxa bat, hobe. Bai. Ega. Ez horren gantik atzit, iota bukera duk, eta, aber. Hale, ba. Venga, eh. La brújula, tú tienes que jugar como estás jugando, hazme caso, Ibai. Venga. Y la que te viene bien, pídele, aunque luego él que haga lo que quiera, Javi. Pero tú pídele, la has mandado muy bien, ¿vale? Venga, venga chavales, aupa. Venga, Javi, venga, perdóname, tú. Lasai, venga. La siguiente me extraño que engoche, ¿eh? Venga, yo he cogido confianza, ahora que le he pegado una silla ya. Solo que te da huevo y pigarrena. Venga, bizikoan, ez dugu berdinketarik izan. Vas bien a gusto. Amamos, te da así, nagusitu dira. A ver si con el saque hago un poco, Murizeta, Martirena, orangoan berriz. Aurkariak dira, tanto bat aurretik, zortzi eta zazpi. Zase rompa? Venga. Ahora muerte hasta el final, eh? Eh? A muerte hasta el final, sí. Ahora. Cara perro. Ze pilotarit? Ze pilot? Azpia, izango da, galdezkari zaio Martirena, azkena hori xe. Ema lasai, eh? Nea bainat, eh? Azera dute bintxara. Eta lortu duten tekin nortuzita. Azkene gilu tanto jokatxi una. Arritzen gazen. Aldatzea eta hori xe, bai ez dutu dio. Juaneneak, zazpi garrena dela. Siete, zazpi! Venga, ba. Juanenearen sakea. Baretik kendu egin berezan du Urrizak. Segurola oso aurrera joan da.
Goxo, goxo, errebotean, gehiagia atera ez dadin. Bia daude prest, eraman. Nazirenak. Errebotera bidean jarri. Erolako utzi eta galitu egin zailo erabat. Ibairi, bederatzi eta zazpi. Gaur, aire, aire. Lengo astelenean ez bezala, lehen zatia mitzat. Martirena, segun. Horre, Beñat, bila jun, Beñat. Bila jun, beha etorriko katzetik, daima. Bizi. Venga. Ongi aida, aurrekoan etzik ungasi reboteka ematen da gaur eban ditu rebote batzuk. Arritzekoa da, tantontan nola ezten aire sartu, esku-eskuzo zulako eta konfiantzan gatiko ez dakit, baina gero rebotea pikatik dio pixkoat. Baina eskura zune. Ja, ara, zer egin du pilota horrek? Bai, bai, horrek ezkerpa eta koxkan bat horrapatu dut. Sakatzen ari ez kategoria. Lehen okerra baldin badie, ba. Ez, oidek, azalido. Venga. Suerte, hostia. Amar eta zazpi, punturik galdu gabe, atareko dira gaur galartatik, segurola eta joanenea, eta emendik aurrera, biltzen saiatuko dira, bat edo iru. Aire! Atento! Aire, sartu berria! Aire! Ale! Sartu barrenera! Atento! Venga! Joder! Sartu berria! Boi! Boi! Venga! Aire! Aire! Sartu! Pues. Atento! Suave! Atento, Zazpi! Venga! Errebotean, amaika eta Zazpi tanto una jokatu dute. Segurolak eta Juaneneak. Hostia! Segurua lortu. Baina, gerrikin laundu, paretea. Zabale, alde ingoin bestela. Aukera ona dutela ikusita. Bai, oso ongi okatu du, bik elkarri animatuz, eta Juanenak atzetiken ongi haindu, seguro lai errebotea botatzeko, eta pilota hau errebotea uzten balima da, komplikazio ekartzeko tantoan. Atento! Topate atera hona. Sino! Asmatzen gari da, sakearekin azkeneko tantoetan. Juanenena. Sartu barrenera! Martirena. Barrenagoatu! Juanenea, urritza sartuko da jokoan. Ondo, aritzek bilutako pilota hori, egurrean urritza, oso pelota zaila eraman. Juanenea berriro, hau ez, irugarrenean, hau txidu urritzak atzean zuen arresia. Ba, pilotazo harrak eman dizkiota, Juanenea meritua ondikin defensan egon du da, baina azkeneko pilotazo hortan izkerparetan asko aguantatu hartzen da zaila da. ¿Estás ahí, eh? Javi, Javi, la de ellos, la 7. Seguimos con la nuestra, con la 6. Seia. Seia. Arritzen zaiz, zazpi eskatzea. Hain disgusto ahi bita. Javi, eh? A dos, valiente, si puedes, Javi. Seia, gurea. De arriba, de arriba, venga. Zortzi eta maika. Lengua. Beuna. Tanto haudekin portatzen dit. Hau zein behar diu. Venga. Pa. Martirena. Jo. Zela, Azken unean utzi egin du aurrizak eta... Ez du lo harrapatu Martirena naiz eta ez zuen espero. Aire, atura! Segurola, oso aurrean dauka aurriza, baina ez du aprobetxatu... Zabalera alde bin baitio pilotak. Bai, aukera aukera kozun, gainetik enpasatzeko eta sopatzea joan da eta alde inin dio. Gerria bete gehiago, pentsatzen dukena bino. Que se puede, Javi, que se puede, venga. Venga, sigue beto hor bote corridos, eh? Iguarren kuadro pare zuen urriza, aukera ona, bil baten kontra gelitzuko. Horixe zen, aizarna zabalgoaren naia. Baina ez du probestu. Eta Juanena gongi haindu dio gerri esartzeko, eh? Konturatu baita pasabartziola, eta osmatu indo gaina. Oso tente jodo. Urriza, eraman, segurolak. Martirena. Juanenea. Martirena. Ez. Gutxe egindu hor. Uitzikoak, amabigarrena, urdinentzak. Garro toto eltako. Ez ez tonek nuain pixkot, bitan todo. Eskuño ditu meizan. Altura ginokatu guain. Rebote gotzen badio tanto. Artoz piti eta rebote rebota. Alabada, bestela?
venga, eh. Lengo astean ere, hobeto moldatu ziren. Aupa Javi, aupa, venga, que sí, que sí. Bigarren setean eta gaur ere maila hobea erakusten ari dira. Lehen da bizikoa baino. ¿Por qué vienes aquí? Venga, acá ya anda. No, es venga. Siempre haces lo mismo. Venga, Ari, venga. ¿Claro? Hora, bera, batizandute, Urrizak eta Juaneneak. Aire! Zakeatea, Aritzek. Voy! Etxi Javik. Aukerakoa, Urrizaren zat. Horro! Erreboterako utzi, eramon Juanenea. Azpitiko orain Javi, hau ere bai. Artirena, eskatu atzelaria, baina segurola sartuko da, altura eman da. Eta zaila jaso, Urrizak, Beñat, errebotera, behen hitz egin duten moduan. Artira falta izan zaio, indarra ere bai, amairu eta bederatzi. Ba, burukin oain, eh? Errebotea, normala errebotea botatzea, eh? Badaki, holen aipatu zortzi eta zazpie bilota traketxati eta erreboten ez die batean ongi ateatzen. Odolotzak inoain, eh, baina? Aurreko gora bera hori izan duena, Urriza atzean jo etortzen da pixkoat dut deskantzu hartzeko bezala, eta Juanena kargu hartzen zion. Egon nik uste, urrengo tanto hori bizi harritasun eman diola, eh? Horri izan duen gora bera horrek. Biei gainera. Urriza pilotaka da atzako ditu, eta defensa... Haundia erakutsi, Juaneneak, ospatu egin du. Zaldi astarrak. Aire! Oi! Aire! Urriza! Artzera joan da, errebotearen zain, ezin. Amar eta amairu. Berria! Javi! Berria, sí. La de ellos. Nueva. Que la de ellos prefieres. Esta, ¿no? Dices. Esta es esto. Bere hau, bere hau. Ahí guiñen aquí. Au, au. Au, au. Venga, ¿eh? Zazpiarrena. Venga, ahora valiente, ¿eh? Venga. Arritu, llena izan, zazpiarrena ateatzea. Zazpia zuena. Bote ikiko eta pilota hona ez da, sakatzeko eta horita. Arritu ikit asko, baina. Guria, Erne. Erra da, Urrizak ikusi du. Bereiekin min egin dezaketela errebotean pilota honekin eta... Izan liteke, mendik aurrerako taktika. Ikus dezagun. Martirenak sakatuko du, amar eta amairu. Gora egindu pilota horrek. Eraman Juaneneak. Sartu. Martirena, seguro da. Kutxo. Naiko egindu. Aztertu egin zaio seguro lari. Ezin izan dio jarraipinik iman pilota horari. Urriza. Alturarekin erantzun dio pilota gurutatuz gainera Juaneneak. Martirena. Juanenea. Apa, ibai. Erki, ari da, azken, entu hauetan. Aire, baja. Zaldi astarra. Bote egin, eraman. Urrizak. Juanenea. Zuk. Javi. Aire, venga. Seguro la sartu beharko du, bi urritu ezkerron maikututa. Eraman, Javi. Hauzi eginda. Oso aurrera Martirena, iritsi eginda, haze tantoa. Aurra! Ez da iritsiko, ez da iritsiko. Hoy pena, tanto la bukatzea, eh? Jokatu duen bezala, da gero gaizki ulertu baten atik, eh? Mucho, Ibai, mucho! Que se puede, venga! Ahí estamos, eh? Seguro la, eh? Joko zuelakoan atzen gelitu da, Juanena, eta konturatu denerako berandu. Eta hori izan zabalen eraman du pilo eta hori salto inda, pausoa beste aldea mandazun ondoren meritu ikaragarrizko zea, eh? Iotazoa, eh? Bea, eh? Maika eta amairu, zazpigarrenetik aurretik dituzte aurkariak alorreneakoek. Martirena. Gurola. Aire, aurrera. Rebote luze izango da, Urriza prest. Baina. Kateat egin zaio pilota, amalau eta amaika, urdinak aurretik. Hor, Beñat! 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 Hemendik geistea jutek, ibilea jun! Bale, ibilea jun! Goitik azten maldin badu, kurrengo perdozua, dos. Azpitik azten badu rebote. Venga, eh? Venga, Ari, tau, eh? Burukin, lasai. Hartu gozo-gozo sake hoi. Entzun dugu, Juaneneak zer esan dion, azpitik... Pelota harrapatzen balin badu errebotean jartzeko eta goitik jokaldia, bipareta.
Ea, betetzeko aukera izaten duen. Honenea. Urriza. Eraman Beñatek. Gote, ondia egin dio Javi, bihurritzen saiatu. Iritsi egin da Beñat. Urriza. Siete. Zerota gaiztora doa, oso ondo Panenea. Aguanta siete. Gainera. Venga, no. Hau ere bai. Cruzale. Horain zer. Begira. Begira zer egin duen, Panenea. Juan bai, ez du harrapatu, baina intentzioa ikusi eta nola. Jakin duen, zer egin duzuen. Bai, eta ez du lako trajetoria ongi asmatu, txetzeon, errebese saiatu da, golpeati atzen, baina asmatu indio ontan. Beste askotan ez dion asmatu bezala, ontan asmatu, jo, bita gota bartziola. Asko, jokatzen ari da horren, jorrenia. Bai, bera, jokun sartu indan ikuste dut, eta beste txispa batekin dago, eta partiu oso sartu eskatuz, eta soltatuz pilota, eta... Lukas! Eta egin duz, agurra diari. Que sí. Hiru tanto jarraian egin beharko dituzte Urrizak eta Martirenak gaur lau puntu eskuratzeko. Areneak eta segurolak bat behar dute neurketa berdintzeko eta gutxienez puntu bat jasotzeko. Errebotean segurolak. Martirena. Kanpola joango da eta berdindu dute partida berezi hartuakoek. 15-6 bukatu da lehen da biziko seta. 15-12 bigarrena. Hirugarrenak erabakiko du. Nola aurreneko seten ikusi du partidu bat, gorrina bakarra izan du dena, oso txukun jokatu dena gorrik, eta urdinek ibili dena dantzan beste musikakin. Eta hontan berriz ikusi du berak sartu diela partidun, bai segurola eta bai Juanenea, eta gaina estrategiare ongi pentsatu ez zein, eta hau eta bestea, eta azkenen irabazin du eseta, eta bueno, sortxe dauke, guain, sempatiko set hortan, abertzeiken duen. Joan den astelenean, bi partidak izan ziren hiru setekoak, eta gaur, lehen da bizikoa, behinik behin, ere bai. Zain dituzte, sebe hartzen luz, eta Aritz Eskudero, entzun ditzagun, zartioten. Lehen esan dira, errebote luze, igazalako meni, batestian. No hemos jugado como en el primero y ellos han jugado bastante mejor. Y les ha dicho que yo te la os. Ah, es que tú yo, que no es daño. Igar mi bai sartu. Atzea etortzane Martina, netzau ez dek atraitzen soltatzea da, geiztea jutek. Bea atzeak etortzen, bila june, segi unu año. Milagro ez atzetik, Soltatzen bat zen, solta iola. Horra azken gaitzik eskatu hitz. Gelditxu mein ez gero. Lasai, azto. Ostia. Nen esan diut, zero dikaztela gugaldu eta irazita onde bai. Bai. Tanto bau itzen importantea. Artu, bot, lasa. Ostia. Ikiare ondo, ahi, sake resto. Bote inazte jo. Perfecto. A ver, lontzin, te venga, erke, de puta madre. Ba, bio. Venga, Lasa. Zaki, ez dira izakatu. En berri, estamos parentes, porque ya no llegan. Y cuando tengas en Cordo también. Al rincón también les haces mucho daño. Y ellos más no pueden jugar de lo que han jugado este juego. Tú sí puedes jugar un poco más. Y tú cómo estás jugando, ¿eh? Esto nos basta, importante, pelota nueva, que tú te puedes poner de abajo y tú, Javi, a jugártela. Necesitamos tu talento para determinar este partido, ¿de acuerdo? Y además nos merecemos ganar, pero ellos están jugando muy bien ahora, ¿eh? Tenemos que jugar de esta manera, ¿vale? Venga, beber y al toro. ¡Hala, Ibai! Sigue jugando como estás jugando, ¿eh, Ibai? Es importantísimo, colócate abajo y valiente. Tengo usted, tanto que llegó, inicio usted la co. Pelota berría, te la co, te la entzun diegu. Eta, ea, zer behartzen usek, helena azketiari, zer esaten dion? Zer behartzen Luis, ¿qué ha pasado en el segundo set? Pues que nosotros no hemos jugado tan bien como en el primero y ellos lo han hecho de maravilla. Les ha salido todo bien, pero se han merecido ganarnos. Por poco, pero han jugado muy bien. Ha sido el mejor yoko que han hecho Segurola y Juan Enea. Han jugado muy bien. Y ahora... Este, ¿y en el tercero y definitivo cuál es la consigna?
pues que Ibai siga jugando igual de bien, que se coloque de abajo en su postura, que saque igual de valiente, pero un poco más por pared, y que Javi utilice su talento para determinar, que haga más jugada, que toque más pared, que los mueva. Eso es. Con 10-13 en el marcador, nos ha sorprendido cómo escucharte decir la de ellos, y han sacado esa pelota número 7, ¿no? Que al final, bueno, no ha dado sus frutos. Esa pelota es la que teníamos desde el calentamiento, teníamos claro que teníamos que sacar. Se han adelantado, han sacado ellos y a nosotros también nos iba, pero han estado más acertados que nosotros. Espero que en este caso se decida por nuestra pareja. A ver qué pasa, es que ricasco. A ti, Elena. Guerrilla, 4 es una pelota también fuerte que tiende a andar también por abajo, no tanto como la 3, pero también nos ha gustado bastante. Sakearen abantailatxoa izango dute gorriek, galdu duten jokoan tanto gehiago egin dituztelako aurkariek baino. Pilota berriarekin, Ibai Martirena. Segurola. Urriza. Atento! Aizarra zabalgoak. Uriz buruko txapelduna ez dutu nahi. Ondo orain Javi. Ederki. Joanen ere, bote handia egingo dio. Hauzi egin behar, hiru indarrak. Gora. Asa egin nahi izan du. Ez zuen pilota oko zuloan utzi nahi Joaneneak eta altura gehi egi eman. Bai, ongi defenditu du eta pilota zuharrak eman dizkio eta hor pasatzea. Joan da garbi ikusi doa aukera izan entzula eta sotatu. Bien, Javi, bien. Venga, Ari, tanto hau. Ongi zeo, venga. Martirena. Oso sake ona, bi eta huts. Enorme, Ibai, enorme. Bai, eta set motzontan asko balidu behar tantoik, eh? Bostantora sake bat sartzea eta berriro sakea, eta sakatzen nahi den bezala guain arte, gaina gustoko pilotakin, asko balio du. Laugarren tantoa du sakez. Huitzikoak. Hau ere sakea da. Ez da iritsiko. Bai. Gainean da Joanenearen errestoa. Erasoan Urriza defensan Joanenea hortxe du. Gidoia aldatzeko aukera segurolak. Eitsi azpi-azpitik. Ipareta, patuko aldu, bai, eta gaizto jarri. Ondo, aurreratu da Joanenea, Martirena. Segurola, berriz ere ezker hor maikutu. Hau ez. Ondo bainak. Bai, oso ongi, eta oso zai eurri zantzako. Artu gure pelotaki. Arki, ukitu da ezker pareta, eta ez dio besoa luzatzeko ere zean rekorridoik ez dio eman ja. Oso nekatu aiatu da pilota horta, eta... Bi pilota izan ditu aurrean, segurolak eta bietan ezker horma ikutuz, saiatu da etekin ateratzen. Berdintzeko aukera, berezi hartuako bikotearen zat, Joanenearen sakea. Bazertu du, baina ondo sartu da aurriz da. Betik gora, aritzek. Dale! Eskatu saldi astarrak. Gainean, ondo bainat. Urrizak txikitzen. Hale gine egin du. Martirena. Eraman, Joaneneak. Bipareta, bote egin ezkero, akabo. Alaxe egin du. Egin du, berna, Javi Urrizak, bipareta, eoki eta dotore hau eginda. Oso ongi, eh? Tanto eharra, Urrizak, bipareta, bikaine, behartzu une bai, baliza ondi hartzen nahi da, eta meritu ondiko are bai Martirenak hemen zabaleti jokako pilota, eh? Hase, venga. Oingo, hau dek tanto importantea, deskantzati bueltan. La que ha sacau, ¿cuál es, Ibai? La 4. Vale. Esta es la 7, la de ellos. La forma de ganarles es esto. Ellos más no pueden jugar. Nosotros simplemente tenemos... Tú como sigues, ¿eh? A ti no te podemos pedir nada. Estás jugando muy bien. Javi, colocar un poquito más. Gestionar bien la altura del frontis y acabarlos. Valiente.
Ese es el gran Durriza. Cuando más difícil está el partido, a dos paredes y a donde quieras. Puchas la pelota donde quieras y aguantas la presión mejor que nadie, Javi. Tienes que colocar la pelota y no tengas miedo. Con convicción y determinación, Javi. Y vamos a ganar este partido, pero a muerte. Saca tú igual de bien con esta pelota, Ibai. Con esta pelota. Esta es la 7 de ellos, ¿eh? No, la tuya, nuestra, la 4. Sí, pero valiente, ¿eh? Venga. Gurea, ¿eh? Gurea al agua, ¿eh? Pilota eskatu dio epaileari. Hiru eta bat. Horendik edozer. Gertaliteke. Ondo ari da, ya, Laurak, azkeneko tantuetan. Gari, kontxo, ¿eh? Laua, ¿eh? Ikuskizuna bukatu arte. Irauteko gauza diren dena. Martirena. Ha! Sake ona, oso ona. Lau eta bat. Beste sake oso on bat. Que bien, Ibai, que bien. Eta bostantola den partidu baten, o set baten, bi sake sartzea haundi, eh? Lanak ez dituzte oraindik bukatu, baina gertu daude. Lau aukera izango dituzte partida irabazteko. Martirena, enbatera joan da orain, ez du baztertu. Sartu da segurola eta txapa jodu Urrizarenak. Izire daude oraindik, segurola eta fanenea. Venga, ez de ventaja, eh? Nahi gena, y confianza ere gena, Ariz. Berria. Gracias, Berria. Gracias, Berria. Gracias, Berria. Iman, Sí, ikutu, eskapeta, estraño. Eta bakarra galitzen da, erabili gabe, bosta arena, eta handik uste. Bosta, I berria. Eskatu dela, bai. Bosta berria. Cinco, Gero bosta baita bizila. Nueva, berria. Aurreko tantutan uste beste egin aziko gara, baina bostaren, o biaren zetan uste aziraldeno, azeko gara. Bigarrenean ez dute ateratzeko beharrik izan, baina hirugarrenean aukera izan dutenean. Eta nahi dutena pelota honekin partida irabazi da. Horretarako hiru tanto egin beharko dituzte jarraian. Lehendabiziko sakea luze, Joaneneak hauxe du bigarrena. Balekoa, tanto. Bigarren sakeare oso luzea, Bai. Pasa mugan da eartia asmatu. Arrisku handik hartuz, baina hori da. Tanto eman dio eta asko baliozun. Berdinkataren bila Ariz Fanenea sakearekin. Entzui handiko partida. Ikusleak gustora pilotariai begira. Maneak aurreko sakearen antzeko egin nahi izan du. Aukera utzi dio aurrelariari. Oso ondo segurola. Launda berdin dute. Eta azkeneko tantoak erabakiko du gaurkoa. Bai, da oso bolite jarri da seta, ematen zuen lauta baten etzeukela aukeraik. Lasai jarri! Urrizak horbi pareta bat txapara bota dut, eta partidu neharki sartu di, eta bia, goen sakea beraiek duela. Harenea! Sake luzea hau ere, kontu zibilu beharko du, bigarrenean. Hirugarrena sake bihurtu du, baina oso luzea izan da, eta ez zuen aparte, asako arrastoa. Ez dakit, pelota hori ez otea nautxi. Hautxi indu. Ki pelota kambiatu ezkio. Ahora tengo dos saques. Por cambiar la pelota, bi saque, eh? Este buske. Ez bat. Este esaten digonek. Vale. Zote horri. Bata. Ez egipa. Hautxi indu, eh? Hautxi indu. Ego zu gota, gure, da zai. Zabantza, orain zer pelota aterako. Berez igual, entortzen mazik. Bai, entortzen bat irego. Bota egoit, eh? Etortzea bota egoi. Bai, baina, konfiantza egin bainat. Txokoare, bai bezala, anguloki. Bata, batzune. Venga. Asmoa duela. Bata. Bi sake ukiko balitu, paseiten den aldiero berri ateatza. Joango litzeke era bat biotari eta berri ze bi sake, eta ez. Oi. Joanenearen azken sakea, sartu egin da Urriza. Joanene, azpitik. Urriza. Oi. Segurola sartu da, nahiz eta azelariak eskatu. Behartuta Urriza, errebotera. Segurolak Martirena. Este bitxiko, garaipena. Segurolak eta Joaneneak markagailua
iraulita, bost eta lau ezin emozio gehiago eskatu, eta jokoan ere partidak beti gora egin du lehen dagizikoa erraz. Irabazi dute Urrizak eta Martirenak, bigarrenean gauza parekatu egin dira, eta joko maila beti gora egin du, eta oso bukaeta ona izan du. Ba, ba, eta nik igual jardunaldi honetan ikusi un partidik betena izan du da, bisetak jokatu die ongi, aurreneko agarrak ez du puskatu intzuela, baina gero partidun sartu die, eta azkeneko erabaki horrontan oso ongi jokatu denak, eta gustatu zaizkit, pilotarik denak maila puntu bat gora indue, eta batez ere, segurola eta joanenea, bukaeran asko gustatu zaizkit. Lenguan puntu bat hartu zuten gaur iru, beraz sailkapenean bigarren postura igo dira eta azkena gelditu dira lehendabiziko jardunaldian bezalaxe Urriza eta Martirena bi jardunaldi puntu bakarra beste iru partida izango dituzte eta hor dena eman beharra egokituko zaie sailkatu ahal izateko irabazleak berehala joango dira Elena Azpeitiaren ondora Ez zueten asko esperoko lehen da biziko seta nola galdu duten ikusita partida irabaztera iritsiko zirenik seian gelditu baitira amabosteta sei galduta Bai, aurreneko seta ikusita ematen zuen inigo gorrik nausi ziela partidu hortan, eh? Baina nola eman dioan buelta, nola sartu dien partidun da beraiek azkenin hiru puntu batu arte Hortxe ditu Elena Galdamene Zorionak, bikote. Eskerri asko, eskerri asko. Bueno, ez duzu, fedea galdu, eh? Ez, egi esan, nire buru ez, nuen ikusten jokatzeko, ino bainate gor, segite-segi esaten zenten buzti imartzela, eta bera ikusten jagakero partidun sartu dela momentu baten, asiren bi kampu gino den, eta nire gustu ere ez, ino, bueno, bere fede horrekin, pues, zuron zemozala fede, ez du galdo, pareja bazala. Amabos eta sei galdu duzu, aurrenengoa, egia da, bueno, set sistema honek eme kasu honetan mesede egin dizuela adibidez, ez? Bai, bigarrenean era bat itxura ezberdin eman duzuelako. Bai, azkenen lehen hasteko partidu hasiera eman dau, ez gea sartuta hasi zean, frontoian Urriza nahi dut garen dio, baina esan diot aritze oinek asko falta zala, biharren zetan hasiratik garrezeta eta hasi garen ula, uste biztu partidu dola biharren zeta eta irugarren ere lauta bat, nahiz da lauta bat galtzea jun, esan dut jau, gure urai ba, segidera zela pelotan da, azkenen, Mira, sí. Hor, bueno, pixkat pilota traketxe batzuk ere, ez? Atea dituzue, errebotetik garbi ateratzen ez zirenak, bueno, oiei eskerrak ere eman diozue partidua, bueno, asmatu egin duzu, ez? Bai, egia esan, bainate esan nionek, bat eta bia hartu behar gintula, eta zazite zortziz gintula hartuko, arro nuke erraz ere lako. Nio, gero, ikustu lemezko seta, zerbait kamimitu horra zaun, eta hor, pentsatu dut, nik san diot. Zerbait aldatu hartzera eta pilotu ukerra atetzeko, haber Urriza pixkot atetzen zen jokutik, eta egia esan pilotu hori oso ukerra zen. Nik egia esan jokatzeko moduko etzen, min hartzeko gehi ozen, bino, bueno, gure komen ez zegoen, pilotu hori atetago, zortzia, gero zazpia ere ukerra zen, ari atetago, eta pilotu ikien iraduz edago, gero azkeneko saketako pilotu berri atetot, berrez estraño atiteko, eta egia esan horra asmatu dago, eta hori partidun faktore bat da, eta gaur benpen normal ez du asmatzen, gaur asmatu dago, eta konten. Azken setean bat eta lau atzetik, bineat. Bostera. Galduta matezun zehola, baina gu buru horra eta zan dira da ritzei segi berre genula, zebe berre genula, hemen tantuak errezitea eta lau tantu mategu asko dala, baina remote ez da imeste eta azkenen gure buru hortzazun hortan segi dugu eta irabaztien hortu. Lau punturekin gauzak ezberdin ikusiko dira, Aritz? Bueno, bai, egi esan berak gaizti izan ditu antxe, pareja zale irauztu dira eta bai, egi esan momentu enten igual egoizte semarrazatun ez dilemetko bi partidoa ditan, eta nire burun bakarra pentsatut, belauna eta belauna, eta oan egi esan punturure behitu horra da, ja lau puntu, zuz antzun bazala, eta oan nik uste gaur bai sandezaketetela ja oso oso eunek eunen naola fizikoki ez, baina belaunetik bai, eta oan ja punturure behitu eta txaparketere behitu hartikola, bainato songe da jokuz, eta nik pixo dugu txitin baldin badu, eta bera joko honeken, pues nik uste txaparketa honen egiten aldo gula. Gerra bateko prest zaudetela, garbi utzu duzu, zorionak bioi, eskerrik asko. Eskerrik asko. Lau punturekin geldituko dira sailkapenean gaurko garaipenaren ondoren, beste hiruretan garaipen bat eta puntu bat gehiago, aski izan litezke agian, helburua lortzeko. Urrizak 18 tanto egin ditu, sei pilota galdu, segurolak egindakoak 10, galdutakoak
iru. Artirenak zortzi egin ditu, sakez bost, oneneak sei, sakez lau, eta galdutakoak lau eta bi, urren ez urren. Hirurehun eta hogeita hamairu pilotaka da, ehundik gertuen urritza, bi falta izan zaizkio kopuru horretara iristeko, laurogeita bi segurulak, bat gutxiago joaneneak eta hirurogeita hamabi martirenak. Ordu bete eta berrogeita sei segundo iraundu neurketak. Hortxe duzue emaitza, bi eta bat irabazi dute segurulak eta joaneneak, eta jarraian, aialdiko bigarren partida ikusiko du. Aldabe eta Azpiroz Petriteiren izenean jokatuko duten bi pilotariak partida bakarra jokatuta berau irabazi egin zuten ez izan zituzten lau puntuak bildu baina hirurekin etxeratu ziren pozik Antxa bigarrena eta Zaldua lehena mendean hartuta ondo ezagutzen dute elkar bai kantxan bai kantxatik kanpo hori antzematen da gero jokatzeko garaian Aldabek ez zuen partida bat bera ere irabazi ia zerremontarin, aurten lehen dabitzikoan bai, beste itxura bat emateko arma dute bikote ezen. Denboa desente nemakin hola partidu jolastu gabe. Hasieran kosta intzait pixkaten kantxatzea, baina velozidaden da pilotei pixkat jarri nahi zenen ja pilotei eman indiot velozidadea eta defentsan enaik ondo ikusi nahi, zasik hasiera hona eta pozik. Zulo batzuekin egia esan, baina hobetzeko nik ustun nahiko tarte bat dudala, ez da, bai sakean eta bai beldurri gabe pelotatzea da zeko momentuan. Me cago en ti. Nik egia esan neuken konfiantza hondik, jundan urten enun partidik irazi, azkenen partidu zi joatu inberdi, gustu ikusi naiz, Azpiroz ondo ikusi dut, guain konfiantza puntu gehiagoekin. Pasaden astean ikusi zuen, ezta, bikote konpentsatua, bikote indartsua, eta azkenen ba, kuadrilekoak izan dare bai, beldurri gabe esaten dizkio la bat abesteari gauzek. Hori da, jarritu behar deon bidea. Ba, zer esan eman beharko dula, emango dula. Kuadrilekoa ibizkoa eta hoa izteko ere bai, ezta. Aurkariak hementxe dituzte, Josetxo Ezkurra, Ezkurra bigarrena eta Aritz Zubiri, Doneste beharra aurrelaria, Goizuetarra atzelaria. Oso zati ezberdinak izan zituen, eurek jokatutako estremekoak, Goikoetxe eta Barrenetxearen aurka, amalau eta sei pantziren galtzen lehen da dizuko setean, amalauna egin ondoren galdu dintzuten tanto batez, baina bigarrena irabazteko gai izan ziren, Hirugarrena ezin izan zuten biribildu eta puntu batekin gelditu ziren bigarren jardunaldian. Gaur beste puntu gehiago nahi dituzte. Ne partetikan geldikan egon da lehenbiziko partidua zen, alde hortatikan oso gustora, sensazio honekin. Sentsazioa nire buruarekin ikuste dut iniziatiba nik eran behar duela pareja honetan eta Zubirik ikarraizko partidua intzun eta nik uste dut ni pixko gehiago lagundu behar nola, Suerte txarrakin hasi ginen egia esan, tanto batzuk izan duzian hor denak gure kontra jontzianak suertez Pronostikoen kontra da ia buelta eman zuzenen amamuzteneño, gero bigarren ere buelta eta... Azkeneko zetean saken falta batekin hasi nuzeta eta apiskote regalatien ginen sensazio horrekin. Atzetik zabienean amabostera, bipareta batzutan beste uzkurtu egiten da eta konfiantza askorik gabe botatzen da, baten bat botadot beldurrarekin eta gero bueltan etorri da.
Labe Aztiroz pareja oso parekatu da. Beste motatako ba, bikote bat. Lan asko inbartako bikotea, ez bere irazteko eta urrengo partiduko ere, pues bueno, hoxe mentalizatuta. Uste, erakutsitako jokukin demostra dut abitzat irazteko gai, gala baita ere, ez? Ander, ez da behar! Pilotari guztiak prest! Gaurko bigarren partidari ekiteko. Lehendabiziko pilotaka da. Aritz Zubirik joko du berak aukeratutako pilotarekin. Aurrean prest kemen Aldabe bera ere. Hasi da partida. Ez erantzun dio Lekunberrikoak. Gainean Zubirik, bazkarte gintzaio gero, makfurtuta jo behar izan du. Aldabe ondo ezkurra. Aita azpirotze de. Josetxo, erasokor. Hora. Ai, la hostia, gizona. Ba, oso txapainen jokatzen, eh? Ezkurra aurreko tantotan, baina hor azpirozek hartu do, pilota berak oso errexea bat jeko pilotaik, da soltatzea joan, eta gora joan zaio. Arritu zait, altura gehiago ez ematia hor, eh? Ezkurrak. Zubiri. Azale! Ale, ona, ona! Atzelariak eskatu eta nola jetxi duen Zubidik. Ondo, Aldabe. Ezkurra. Hala. Aizki jotakoa, ezker horma arrapatu. Eta oso rakitxatera zaio, bi eta huts. Bai, be burue lurre botado, belaunen gainen, da beso oso kizkurre eramando, eta tako ukitu dio jotzeko garaian. Hau inberdio, eh? Joz! Arki jetxiteko pilota, Zubiri dena, konfiantza osoz. Argatuk hemen! Eta ezkurra denak, erabaki. Ba! Zubiri! Baizok! Denen! Josetxok ondo sartu du, bere burua burrera botata. Azpirot! Aire! Josetxo! Zubiri! Gainean da pilota, aukera kemen entzat. Zela, eh? Zuzen, zuzen, baina oso indartxu. Eraman, Josetxo. Azpirot. Ei! Me kago egin! Zer eskapada egin duen, Josetxo, goren dik ere sustua barru-barruan dauka. Bai, eskapada hundi, eh? Berta eski pasatza jo. Zer hostia inak! Alas, beraz. Hala, bale, hau izan, hau izan. Alda bebera ere, zuri-zuri. Bai, bai, bai. Eta tako ukitu dut, burun gain gainen jodo ezkerpareta, eh? Bai, bai, bai. Hau, hori ez du luze. Eta nobi, nola... Gero igual, eskantzun. Zebi, behaz tiro, zera. Zebi. Baina, zebi, zebi, zebi. Aurren arteiat. Ega. Usta, bisika bat pasa arte. Bazterra hot, hijo. Josetxo oso ondo, eh? Josetxo, benguan... Dios! Beharra dina lagundu. Dios! Bera hori esaten eta badirudik eixiago parte hartu nahi duela hasiera-hasieratik. Bai, bai, bera badaki golpe gehioko pilotari da eta puskatu dezaken pilotari eta orduan bere bururi esigentzi maila iotzea normala da. Bestela, eh? Gurutzatu oso aurretik, Josetxo. Zubiri. Hemen, luze, luze. Kampora, lehen da bizikoa orain txigorriek. Bixi, hemen di jo, gehiago, eh? Gaiti? Venga, bai, horti, pixkat, hemen di bazter betikan, eh? Altura pixkat. Oskar Urrutia. Bosta. Zer pelota egau. Altura pixka geixio. Hau iru, eh? Bosta, atea bosta. Prezipitau raso. Hemen, hori egin. Ez gine nahi. Oain arte pelozi egin horretzen da. Oain jarriko aiz, venga. Oatu geroaren esanak entzuten. Bosta. Eta gaur debuta beste aldean, Oinatz Gonzalezek egingo du. Bosgarrena, bari hasieran aterako dugula, aterako dugun pelota izango dela. Ez da bizia, baina bai harina eta biztola komen izakula. Ba! Pilota harinen aldeko autua egingo dute, hasiera-hasieratik behinipen. Gorriz jokatzen ari diren pilotariek. Agena! Balotik atera du, azpilotzek. Hala. Txatxe egin da pilota, eta tantoa, hemen aldebek, bi eta iru.
Baita, hemen pilotari oso bizie da, golpe handiko pilotari, indartsue, askotan kosta, ikentza jo ezkerpareta eta ukitzea eta tantoa ona aukenen bukatzeko hoxe pixkoat botatzen du faltan, baina pareta kontra hortan da oso ongi moldatzen den pilotari da, eh? Oso pilotaka da, ona izan da hau. Erne, vega. Aurrelariak ezin, sartu ez eta atzelariak ere. Berriz ere, Zabaletik, Azpiroz. Aire! Aire aurrera! Hona ipatu du. Vale! Martina balta batzeko eta beste sake aipatu du. Vale! Ezkurra! Aire, aire, aire! Berriz erai. Aire, bai! Aipin sartu behartzen du orain. Kemenek gurutzatu. Ezin, vale, zubirik, iruna. Eta tanto hontan, Azpiroz osongi, paretan defenditzen, da Kemenek aukera hartu dunen, berriz abiadura nola sartu dion, da ezkurra sartu ez denez, jaspen dio. Hor, Kemeno! Iru tanto jarraian urdinek hasi iran. Ya te has puesto, venga! Tanto orain, paletea, venga! Burutzetako bikoteak. Ba! Azpiroz! Aire. Luzegia. Era perfecto, ea. Gutxi gatik izango zen oire, eh? Mugan. Ander murua mendiaraz. Epaile nagusia. Inga, na. Ba, zegoen, pare-parean. Bigarren aukera izango du. Ba. Xabik. Kale. Ondo, kendu dio, ezkurrari sartzeko aukera. Zubiri. Joder, hostia pastetzak! Ba, ez dut, eh? Azpiti goizetarrak. Aire! Aire, zut! Ezkurra! Zut! Alda be! Kutxo! Erdi, erdi, Josecho, ez du aprobetsatu. Estela! Aire! Bai! Ipareta hori, ez da hona izan. Kemenek. Zut! Eraman, zubitirena, txapara. Hostia! Joder! Pasai! Betxo, saskie eskatuin barruke, obestea probatu, obestela eskue bizkoati, askotan goraxio, beresio lotu eukita, konfiantza galtzeko besteik ez da izaten. Txispak inigusten ez da ni, venga, eh? Asieratik gen, tako aukitzen nahi da erabat, biota zoguzitan. Eskatu lasai arren, saskie, eta berri sartu eta obea izaten da. Txispak inigusten nahi, esan dio Kemenek, azpilotzi, kanpotik ere ikusi du hori. Itzi bizi duela besoa. Pa! Lau tanto jarraian egin dituzte. Etritegikoek. Aire, bestela! Utsi, Kemenek, Azpirotzi. Bestela! Osetxo bila. Zin errepen jarri altura falta izan zaiolako. Zubiri! Aire, bestela! Mucho! Bestela! Egitxiko alda ez. Bai, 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 onna, Josecho. Oso bolitza tantoa, eh? Nik uste gaina ez zula inork espero, eta ze ongi utzi duen txapan gaina. Alda bere moitur ez da, gero abitu da, baina horreko momentun ez da zatu. Eta tantoa hau Azpirozei ongi torriko ez zailon, eh? Pilotazoak lau bos bat jotxo, eta pilotazaiak emane bai, eta... Aparitz, eh? Konfiantzeki tira, eh? Tira sakiai, eh? Zuen pelotatea, eh? Ai. Ai, hau, bajuxo, gadek. Ongi Kemen, eh? Ez da gehi ozeok, eh? Bai. Josecho, segi hor, eh? Has bajau muy bien, Txeroki. Goñaz González, hiru urte intzituen erremontean jokatzen. Eta aurten itzuli da galarretara. Aiena, eh? Haukulari lanak egitera. Ba. As! Zubiri. Estela, ba, ba, ba. Oizu etarrak ezkerra nua ikutuz. Hostia! Zabaldu izan du. Zubiri! Hidu erren pilotak ala jarraian. Josecho sartu da nola bai. Hemen Josecho gezin. Ezkerra nua ikutu eta lortu du tantua. Bai, esku batu Josecho, eh? Hauso bat eman baldin bazun, aire harki hartuko zun. Beraretan mutu da, ez delako songi kolokatu. Baina, Xabi, eh? Bai, ez, hau txio, ata hindek. Hora, zuen bat izan du, kaskoarekin. Aritz, zubirik. Ergi, aie. Antxetik,
atera egin da une batez, baina bere ala itzuliko da. Ongi ikusten naiz ta. Ez da galego sak egin, pixka mina egiten. Ilatu aire, eh? Noi gaitu. Txokotik ez da? Joku gehiago. Hortxe dutze, oker laster, saiatu, saet, saiatu dela. Baina, aire, aire, zane. Aurrekoa. Zaskia. Ei, zain, tokian jarri. Baina, eskutien dezu sartzen zanen. Ei, altura pixka gehiago eman. Bale. Bale. Oso ondo aizea, eh? Venga, oso ondo. Zutze, txelase, txelase, eh? Ha? Ha, da, txelase. Gure, ha? Apa, que menem. Venga. Beste, os he hecho. Va. Tú, tú. Esta la. Kik. Argi. Grande nuestro partida en Diparetan zu mordoa bota zuen. Baina gaur este oso vicio, ¿eh? Es du lortu baina bigarrenean bai. Ederri. Oide, no has sido probatu godiu. Ja, sei atu. Garti ukitu azkarpa eta pilotan azpin sartuta, ze ongi. Altura pixotia, altura pixko mazio, hain beste indarri gabe. Vale, hor bosti gazazpira hueko gelditzen dut, eta jote izala. Eari saki hoi, Ea, pare bat inbaiz ziren. Pun beldurri gabe. Zuena? Gurea. Aiena, eh? Erdin moduko pilota, nahiko politia dituzit. Asi era emateko, nahiko este pilota egokia dela. Ba. Aka, joa, berdin duta dagoela. Atera dute. Aire, bera! Urruzetako da, ordezkaria pilota hau. Estela! Bote handia egin dio zubi guri. Moldatu da, eramateko. Aire! Azpiroz! Ezkurra, ondo! Ondo! Zaino eta bost! Bai, hor aurretik etorri da, Azpirozek pilota soltatu dio, gine esku-eskura eman dio, eta hor ezkurra gartzen baldin bado, parak gortan gaina kemen pixkoa zabaldu ez egon. Hor, bea! Anketara erdi sartu dio, Lau tanto, badara matza. Venga, Jose, txurra. Venga, hau bizo, segi! Besteriak Azpirozen gutxan izan dira. Zubiri! Atzelariak horrein goz, sakez tantorik egin gabe, hause lehen da bizikoa. Oide, geta, oain hartuko jok, venga. Venga, beste pare bat. Animo! Hala, egin, venga! Ba! Hale! Zubirik atera. Venga, bostikor! Erantzuteko modu ezun du Aldabek, Ipoleta Laburra, eta zaila jaso du, Azpirozek, eta hau suerte handuz. Horri, torri! Azpirozek, ez du iramantedik izan, zortzi eta bost. Nahi gabe indakoa, baina aurrekoa balio igual iguala, eh? Bueno, honek hobea, tanto izan delako. Venga, segi. Ba, ima xabi, eh? Pasakatu da bezala, mugitu da kantxan, Xabier Azpiroz, baina ez dio askorik berri izan. Pilota gambitu erdio, beste egin komo zaude. Txokotik ez? Oain, nahi dukena bineo, pilota gambitu erdio, gero zazpiate berdio, bisigoa, eh? Mina egin bestio. Egi saiatu hortik, zazpite erdi diko, altura eman, pasatzen saiatu, altura, bago garrotea, garrotea, bago. Eman, beldurri gabe, pasatzen, bere pasatu, hortzio pasatu, venga. Horreko baina altura gehiago, baina. Venga, eh? Venga, sakatintze. Oain berdio, tanto egin eta pilote gambito. Eta venga, ze berdio, tanto. Ongi egitu. Bai, venga, eh? Venga. Artu berdia usak egon. Venga, kemen, eh? Venga, kemen. Ikeman hor, beturri gabe. Lau pilotariak kantxara. Erasok horrik usten ari gara ezkurra bigarrena. Hai, venga, gizona. Lehendabiziko setean, joan den astean ez zuen deus asmatu, baina bigarrenean ja sartu zen. Eta gaur hasieratik ardurak hartzen eta asmatzen gara. Aire! Aire, Estela! Eutxik emenek, Azpirozi! Aire, bada! Gotea ederki inarazi dio. Nakena! Berriz ere berako beharko du. Ezkurra! Bizi, eraman Azpirozek. Erdira, joan da, dutaketa hori, hau ez.
Bederatzi eta bost. Defensa lan haundi egiten, pilota oso zaiek ema jena da, baina ez kurra pilota hona gartzen nahi da eta hoikin mine egiten doa. Beharitze, sakeak gine, segi, Zen utzit. Bost kanto bukatu ditu, ez kurra bigarrenak orain arte. Hauzi, azkenekoa. Pilotzek eraman pilota hori, baina urrengoa ez. Venga, Xabi! Bien, tartera bideratutako biparetak eman dio. Zortzigarrena. Postura aldatu egin behar izan du, goitik ezin zuerako pilota hori eraman, eta orain postuak aldatuta. Ezin, otero gora ezkurrak eraman, eta orain pilota aldatuko dute. Zazpi. Lehen entzun duguna arabera. Roazan, ego dut antoak? Artu behar dio Xabi berriz, lemailen. Venga, Ziroz, guen sakekin, venga! Aterako dute eta zalantza nundik atera. Hemen! Txokotik edo zabaletik. Hemen! Hemen! Honendik. Nik handiko nik. Iritzi askatu dio kemeni eta zabaletik. Atento, zabaletik. Ongi etortzen zaio kemenen iritzi askotan, eh? Azpiroz ez dude ikendo, askotan nondik sakatu ez toke be burukin konfiantza eta launek esan ezkeo beti... Ba! Seguro goi baten da, nik uste. Ezkurra, aldabe. Azkabinean ekzitako pilota zebirik ondo bastartu du, orentxe du, aukera aukerakoa. Ezkurra, errebotera, beldurri gabe. Azpiroz, azpira joan da erreboteatzera, ondo. Kemen orain oso aurrean, ezin sartu ordea. Ezkurra, orain ere aprobetsatu du. Azpiroz ekzitako oparitxo hori. Eraman hau ere Xabik. Zubiri. Aldabe. Ezkurraren jokaldi alegina ustela izan da. Bila dabil, aldabe, baina ezin sartu. Aztertu egin zaio Xabiri, ea zabalean. Ezkurra ezkarra egiten duen, bizi-bizi. Gurutxatu, ez da nahikoa izan, pelotariz askian sartzea, eramateko amar eta sei tanta polita. Bai, polite, polite, eta atakatzen, ze Azpiroz berriz epilota oso zailek eaman ez. Jo gero gertatzen zaio hona da, ona hartzen duen ez dio kentzen, da horreatik etortzen zaio sufritzea inbeste tantoan, eh? Gero ez durra, ez durrak asko maiten dio pilota eta Osetxo oso ondo joa uta, eh? Sartu dio. Hau paritz. Segi, eh? Jeme, segi, ongi, ongi, segi. Ez durraren seigarren tantoa. Aiena, eh? Protagonista bilaketzen ari da Donostia Berra lehen da bitziko zati honetan. Zubiri! Aldabe! Una! Hora, Azpirozek, amaika eta sei orain arteko alderik handiena. Eta Zubiri berare ez da ikusten konfiantza hundik inda honik, minio pilotek ez do galtzen, da pareten asko sartzen do, bakekin txuku nahi da, eta bere lan nahon gehi deiten. Markatu kemen! Atera zaio hormatik, Azpirozi eta pena hori zuen. Kontisera ezin izan duelako jarri. Aldabe! Ezkurra! Aldabe, ezkurra, ondo harrapatu du pilota airean, Zubirik eskatu. Aire bestela! Kemen, errebotera doa. Zubiri, gainean, bai. Ezkubi paretarekin esmatu, aldabe. Jos! Ba! Tokitxarrera doa, eta tantoa. Joder! Azkenean, Orman egin dut, hemen aldabe. Bera, inuk! Enkamo jozten egin. Horra, antila, antila, venga! Azkenen nekatu hazi du ez, Zubiri tanto Orman da ez. Xabi, ongei, segi hortan. Hemen aldabek ere, sei tanto egin ditu, ezkurrak berak bezalaxe. Aldea lau tantoko da markara joan, baina kantxan
Altura, oh, altura, venga. Ez, nik uste gehiago aidela asmatzen ezkurra, eta mine iken pilota zotan. No, ipai faltan botatzen dutena da, pilota hartzen duenen ez duela gurutzatzen. Pilota asko eskura ematen nahi die, eta azkenen asmatzen duenak tanto egiten du. Baina aukera asko haide ematen bate besteri. Osta, eh? Gazpiroz, barura sartu da. Sakatzera. Seigarrena harine da ere bai. Ez da oso bizia, baina noblea ematen du pelotak eta ba hasieran erabiltzeko pelota da ni uste. Horrekin dihardute orain lau protagonistek, Ezkurra, Aldabe, Ezkurra, orain ere jokaldi egin nahi izan du, baina pareta gutxi hartu dio pilotak. Aire! Aldabe. Aire bestela. Azpirotz, ondo kendu dio. Zubiri. Beti gora jotako pilotak eta gurutzatu horrek, kantoa eman dio. Amabi garrena alegia. Tengo ikau bera. Bala, txeroki, bale, venga. Bera, te bera. Onda mantzio. Venga, venga, lasai. Venga, segi, bindartzen nahi barri, eh? Eman buelta baina. Eta berroita amar pilotak da jodituzte, erritmo bizian nari dira. Zuena, Xabi. Hauxe beha. Uste baino gehiago gaiztotu zaio pilota. Hauxe beha, eh? Azpirotzi. Eta ze garrantzi edun pilota gurutzatzea, hemen txe ikusten da garbi, eh? Gurutzatzen nahi den bakarra Zubiri da. Ez tot ikusten txispa hundik, baina perfecto gurutzatzen nahi da, eta bera, idan minik egin nahi den. Sake hona, eraman. Azpirotzek. Zubiri. Ba! Aire! Hartzeko aukera du Kemenek min egiteko ere bai alaxe egin du. Hortu eta amabi. Hor eskura eman dio Zubirik eta oso ongi Kemen aurrea joan bilatu eta hor txekusten da berri ze. Non zortzi terdin gurutzatu eta non indun tanto. Berri bat, zera zain. Probatu, jo beste bat. Ezin de probatu. Ez. Bata. Venga, eh. I, Xabi, Xabi, saka zabaletik. Kendu, eta gero aire bila hori, venga. Ai, saka zabaletik, venga. Heme, zabaletik, kendu eta hi aire bila, venga. Si. Venga. Zuri, bata. Ba, lehenengo pelota bizia iruitu zait. Bizia baino pixu ere bai. Eta, bueno, kosturangatik uste dut kosta ingo zegula ateratzea. Ba, atera dute azkenean. Aukitu! Bederatzigarren tantoa, pilota honekin saiatuko dira egiten. Eztu asmatu sakearekin eta okerra hori xe izan da. Venga, venga, venga! Bega ari sakeu, eh? Eroso sartu da. Osetxo, osondo! Eta... Zuena, xe! Pilota erabaki garria izan da aurrelari urdinarena. Hau xe beha, hemen! Osondo bideratuta daukatez eta... Ezkurrak eta Zubiri. Sake hona. Eraman azpirotzek, falta eskatu horren. Ontzat eman du epaileak. Bipar eta Josetxok. Kontuz, kontuz, kontuz. Puta madre, me kauen! Amala ugarrena. Bai, eta nik uste nun ukitu izan da, soinu ebintzat dintu eta saskin puntekin pareta ukitu izan da. La de ellos, ¿qué número es? La de ellos, la de las azules, el último que han usado, ¿qué número era? Pero el que sacaban ellos. Gracias, Xavier. ¿El 7? Tanto baten faltan, aurreneko puntua eskuratzeko, gurutzetako bikoteak. Sake hartu dudik, Aldabe, etxi Ezkurrak, eraman Azpirotzek. Errebotera doa, Zubiri, eraman, alegin handia egin behar izan du. Ipareta erdira doa, eta txarrenan eskotan oietxek izan dira, barrura egin behar izan duelako. Eta hor postura hartzea zaila baita. Bai, zabalego zeon gainea eta bere buru ezkerrea bota barri izan dudo eta remonteare gorkutzetiken erditiken ezkerrea jarri eta hori oso zaila.
Tanto, eh? Horiek ze pelota ateratzen zuten, Asti? Gurea! Zortzina, tanto dituzte aurrelariek eta... Hoxe, eh? Horrek ikusi, nondi sakau. Galdu gabe, da bera horrein di. Nondi sakatu, venga. Bena, Xabi, segi, eh? Zortzia. Oso, fail dute buelta matea, baina saiatuko dira. Ba, zortzigarrena, nik uste dut, ba, komeni zaigula, ba, ba pixkoat, Jose Txori kentzeko pelota, ez da, bizia da, eta bote iteko joku hortan, ba, komeni zaigula. Bale! Horrengo ez diote pelota Jose Txori kendu, saiatuko da, Doneste beharra, lehen da biziko seta bukatzen, alaxe egin du. Aurrena eta luzea, atzutik eraman azkibetze, bigarna askozare laburragoa, bat ere efektorik gabea, baina zentzuz eta dotore egindakoa. Bai. Errestasun handik eman dazkioak horrik aurreneko set ontan, ezkurra pilota asko hartu do, zubiri berare oso txuku pilota kentzen daibi da, eta ikusitot ezinen, aldabe eta azpiroz ezinen, pilota ezin kentu, eta horretik etorri zaioa set aukaltzea, eh? Eratzi tanto eginda bukatu du, ezkurra bigarrena, azkenekoa, eta ikusten nahi zaretena. Eta luzea lehen da bizi, laburragoa ondoren pilota sarera, 15:09 eta pilotariak otileroen gana, joan dira, gure setera. Zake putat. Zitun burur ematen dio, sei? Sake putat! Yes, ik... Seitu burur ematen dio. La, sei biotan! Sei biotan, eh? Ongi egitu. Joku nungi egitu, ki? Biotan ez dira, batze pilota egiten. Zin, ze ostia, ahi ez pilota ez dira, gaztin. Bete, aten zuten pilota eta beti zugitun zioten tanto. Zazpin aurrekoa. Zei, ze numero dira, nare? Kiru ezatzen, ahiru. Ez zeki baino. Jaz, zai edek! Nik hori probatuko nuke, eh? Zazpin aurreko aten zutena beraien. Zaila de, kemen pasatzea pelota. Eh? Zaila dela pasatzen pelota, kemen egindarra eginda, Jose Txau lauko osatzea. Xubirik... Está barrando perfecto. Jo, xubirik itendik, zortzitik da bedetzi jotzeken, bete txapa gainera, ne ordu nik egin blok, erne aurrexio... Zubiri jotzeken hola goitikan, ik aurrera jo, porque bete jotzen dik txapa gainen, eta honek ez behitzen, ikun garrapatako pilota. Eh? Hortan erne. No, baita sartu, iztiketa atu. Ez du joten pasatzea. Oitne txapa gainen, ordu... Oitne nomorto gierne. Venga, ahi. Ata behar dia jokua, eh? Venga, ahi ahi nire. Baina sakazen edo? Baina ez, mina, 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 mina. Eh? Buk, buk saka. Berriro zelotikan, eh? Ehi. Asiretik leina. Boidek. Na, bai, guan etzu abarkatzikan, eh? Zuek mantendu hor? Baina, oke, golpio baina nintak. Saiatuko txiko mosea. Azten da. Venga. Ne, hauan eutxi bartzeu, eh? Bai. Konfiantza egin bat, hori dek. Ondo izatez da, venga. Zai ere, gemen horrekin pasatzea, eh? Hor eskuitik, sakatzi izunen, eh? Tak, aurrea, jun. Laundu gortuzatik, lantura bizkatu ma. Lehen da iruro gita mabos pilotak ala joditu uste lehen da biziko joko honetan. Lehen bat bizikoa izan da, kolore burdina izan du, baina askotan ikusi dugu. Lehen da bizikoa galdu dutenek, bigarrenean kontuak parekatu egin duztela. Hori gertatuko den, horretan saiatuko dira, Oskar Urrutiaren mutilak. Oskar, zerbait aldatu beharra dago? Bai, josongi hasi. Aldabe ongi egin da, bineo... Azpirozek ez remontatzen, etzun remontatzen hasiera hortan, etzun ez da gitako ukitzen zuen pixka, eta inkomode ikusi dio. Zergatik, izan daiteke, saskia behar bezala jarrita, konfiantza pelota? Nire ustez, gora gehi hartzen zuen pelota, eta tako ukitzen zuen, eta hor duen tako ukitzen zuen pixka trabuntatu bezala egiten da, eta ez da oso ongiatzen du. Bueno, eta bigarren ari begira... A ber, asmatzen duten, esan dio sakean, eta gero Jose Txori pasatzen, pasatu pelota, a ber, zubiriri atakatu balen gehiena, eta a ber, ateratzen duten. Bueno, txapelketa honetan bi jardunaldi, baina askotan ikusi dugu bigarren setean, botan batea.
Hori du bona. Setena hori du bona. Biharren seta irabazizkero, partidun bizi-bizi zauder. Ia ba. Vale, zagertatzen den eskarrek asko eskarrek. Bai, zure. Sakearekin asmatzen hasi behar duela derrigor. Zaya, Xabi, eh? Esan duteleen azpirotzek. Eitu, sake, honik apenas egin. Ez. Gaina, aipatu du, baina duda oikin Zabalea joan, gero txokora joan, berri Zabalea joan, berri txokora joan, da denboik ez du ematen sakera jartzeko eta esateko, bueno, ja hartu diote, ja postura, eta hemen diken seitu behar dut, berak ez duda ikendo, eta ez zine, haundia daukea. Ba! Asi da bigarren jokoa, Xabier azpilotzen sakearekin, ez burra, atzutik, eramaten saiatu da, aldabe, ezin, bat zautz. Hoy saque txartxarra etzen, ezkerpare daukitu du, baina Josetxo gabe, ezkerpare daukitu eta berriz sokoan sartu du. Adi, zubiri. Bata, puskatu ingo. Eh? Bata, leno, atelik. Ai, eta gurea, ez hau. Ai, baina bata, puskatu ingo. Ai. Aure, hause, eh? Zortzigarren pilotarekin. Ah. Ah. Zot, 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 zot! Zot, zot! Zuk! Naigena, nierka! Ha! Ostia! Ana! Nola pari, me cago en... Horber buru esaldudo Josetxok, biota zortanik ez da izena ezun txapain emutzio eta esku-eskura batio. Gero zubiri osongi aurratu da eta ez da saskin sartu. Eta aldabek osongi gurutzatu da, baina Josetxok eskura batio hor biota zoi. Zan zara, no, bote izik bost alde hortan, gebote. Azpiroz, Zabalera berriro sakatzera. Ba! Ega, eutxi, eh! Uitziko aderi sakea. Aire, ba! Du! Gote egin erazi, ondoken du ezkurrari, zubili geraman. Naikena, eh? Ega, ik! Aldabek. Eurri neuriko pilo eta minio egiteko. Nos! Azpirot! Ba! Ostatzen ari zei, tanto honetan, pilotakada honak jotzea. Txo! Zubiri. Ba, Estela, eh! Estela! Zuk! Alda besartuko da. No! Hostia! Oso naritz, oidek. Oso hau zeilanen, eh? Diota eta postura parte aldatu gabe, igual tiratu dio golpea. Bera horreti, joan zaio. Egia da, tanto honetanako oso pilota traketza jo joela, eh? Ezin jarri zibidi eta... Barrura doa, sakatzera... Ongei, ei! Ez ziren sakera. Ia! Atera duaritzek. Hemen! Josetxo! Arra! Oso pelotakada, botodea. Garruko pasillori aprobetsatuta. Iru eta bat. Bai, arki joa, pilotan azpin, arki sartu, eta bere, bera dauken golpe berezi horrekin, manda gero ja botein da atzen ezkerpaetan sartu do. Eta difentzia markatzen nahi da, eh? Ga! Apak hemen, eh? Berreun pilotaka da. Zubiri! Sake hona. Estela! Ea, Josetxo, hau sartzen den, bai, baina ez du ondo egin bipareta eta orain komeriak. Eraman, hemen... Hile eta hiru. Berri, este bat, nahi dukena. Josetxo! Bukatu, eh? Este bat, nahi eta beste bat. Hile eta bakarra dago, nahi dira gabe. Zin dira, oprobatu, etxen. Hau nahi gozu, bai? Ez, ez, ez. Kasa, nahiko duda bauzkea pilotakin, eh? Bazkea, hauek erabilita. Hiru, saspi, abata. Hostia, venga, eh? Venga! Zartu de. Nahi degen toketik, baino. Sakauzak beti toki gualetik, bestela nastu ingoa izi behai. Ea.
Xabi. Bia. Esan digu lehentxeago Gazteluk. Bia. Eta toki batetik ateratzen. Ba, bai, hobea luke asko ze, eta aldabeko songi izan dio, bain ikusten du lako berake, dude ikendota, zabalea eta txokora, zabalea eta txokora, eta sakatu leku batetik eta asmatuko. Bizia ere iruditu zait. Eta kostura ere, eta taskori guztetu. Baina, bia los cojones. Partida nunga doan ikusita, egian bizia hori, eta ezakit, behitik balin bagoaz. Erne, kemen, eh? Habase, doaz. Atzetik marka joan, baina pelota berriarekin, sakez suerte handiz. Iruna. Ba! Honek ere ezkerta eta arrapatu eta tanto hau ere. No, no, bi tanto egitio bintzat eta hasiko da, konfiantza pixkoa tartzen da. Berantzakureko die tantoak, osak berriz esakatzea eta venga. Horain arte tanto horik egin. Eta orain bi jarraian. Ba! Hirugarrena nahi du. Aire! Hemen. Ondo. Aire! Zain genditu da zobili pilota hormatik atera arte. Bihurritu, efektuarekin, edarkik gendu dio ezkurrari, eta orain laguna aurrean... Aben, dios! Ezin iritsi ordea. Eta begira, hola, ez dutu zaio gero. Ez du biri zoe azpirik hartu, bere postura natural horrekin, nahi eta bote itxea bota, eta non jarri du. Bate golpik gabe, suabe, suabe, eta bera tanto. Osetxo, konfiantzakin, bukatu, mugimendua. Hemen askotan ikusten ari gara, pelotari bila badoala, baina ez da aukera egokiak topatu, ez du topatu eta ondo, gindu ustea gero. Bai, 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 eta hori badakizu birike bai bila joan bartzaiola, eta pasatu ez dola horrekingo, orduan botatzen do, besoa hilile utzi. Erremontatu, ongi, eta fronti saiotzen denen pikatu itendo pilota horrek bera. Eta gero, askotan efektuan gatiken paretaldera biltzen da. Eta hoxe, itendo zubiri, horratzetik ezin du lako gehioi. Ja! Megarit saki hoi, eh? Eta raro, egin du pilotak. Ega, pare bat inbaizkiu. Eka. Zubirik sakatu duenean. Tira hor beldurri gabe. Eta piparetak. Gampora egin dio, yes, kemen alda beri. Eta oinatz oso ongi botiroa, azkeneko tantotan ezkuraria izaio esaten, seitzeko lehen bezala, bi jugada xelebre xamarrin dito, eta tensioa galdua be, lehen bezala seitzeko guerte manez biotai, eta bota bardunen tantoa saiatzeko bukatzen. Pilotaren mila da biltza hemen, ezkutatu eginda, aurkitu dute. Eta bere ala ekingo diote partidari. Hernaniko, galar eta pilota laikoan gaude. Erremontari saioaren barruan, txagarduaren txepelketako seigarren partida ikusten. Egin da bizikoa. Seguro laketa. Venga, ba. Joan Iliak irabazi dute, bi eta bat urriza eta Martirenaren aurka. Apa! Horain bai. Iparetaz. Errestuan egindako tantoa... Aurrekoa, eh? Bosna! Zena, kemen! Ez dio sakei kendu, Zubirik erdi-erdiko sakea zen da aldabeko soki inbarra duke, biskoat. Hoi beti botatzen du faltan aldabe gandu. Zena, kemen, guain, eh? Golpea badona. Guain ez dio bitanto, venga! Ezkerpa eta biskoat dukitzea. Hiru barren berdinketa jarraian. Hamaika tanto egin ditu, ez kurrak, baino bat gehiago. Ba! Ondo sartu da ezkurra, azpirozen sakera, eskatu zubitik, baina ezkurra bera sartu da. Bote handi egin dira eta ez dira eukera dut emain. Azte tanto hain duen, eh? Laizterka joan da, bote brotona hartu pilota eta bipar eta bota salto hain da, eh? Oide, Josecho. Meritu ikarari, ez zaili izu herri da oikia, eh? Ezkurra egin duena tanto. Eskumuturrekin nola erainion, bianka gairen zitula, eh? Hortxe ikusiko du. Oso horitne tantoa. Hala be, azten saketan ezko asmatu zuirik. Garitz, zabal-zabalean. Bai! Hau ere, nola bastartu dira. Eukitu, be! Haupa! Ezkurra! Bai, hega! Onda utxi dio aldabek niparetari. Haikena! Eskatu atzelariak bildu zugurik, ondo. Jode.
Dios. Ahí aurrea. Erki Xavier. Ahí queda Laguna Ariotzi. No copillo. Aire, aire. Vengo ahí. Ahí aurrea. Ahí es el antundio. Eskurrak. Tú. Alda B. Ahí chico Alda. Aldabek aire hartu behar hortan oso aurrea joan da, oso zabala joan da, eta beburu esaldu besteik ez doin, gero kantxe guzia azirozek elitzaio, eta ez durrak ez da oso pilotu zaio goki eio, bineo. Venga, eman buelta baina, eh? Zinaiatu azpiroz. Ritmo aia iztatzen, eh, partiduri, eh? Venga, Sotxo, haupa. Ama bigarren tantoa, Sotxo ez durrak. Haupera. Nikote urdinean. Tanto gehiago joditu aurrulariak atzelediak baino, eta gorrien tan berriz sei gehiago atzelediak aurrulariak baino. Baina danak antzera dabiltza. Biloteka da kopuruari dagokion. Zazpi eta bost. Ba. Zubiri. Hei. Hoi. Hai. Horein bai, ditxira. Komen. Tanto. Bere burua saldu du Josetxok. Eta aldatu egin da tantoa. Hemen. Daman, zubirik. Berriz ere hemen, utzi. Me jodas! Azpiot. Josetxok. Lengo akatsa. Zuzendu nahi du. Daman, duteka ikusgarria azpirotzena. Ez egin nahi izan du, baina. Ez tornatu. Altua emakuntan garaian. Zubirik, tantoa, korri. Terrible Cherokee. Dijo Caldea raro, indituela aipatu dugu eskorrak orain hiru semerko. Estamos ahí la hostia, venga. Honetan. Bai, bai, bai. Ta oinatzek ez harrituen hau nola ezion esan, espero neon, berriz esan bartziola zerbait. Ze beburue zehatu baito, saldu baito berriz eta aukera eman dioa beste ipatzean sartzeko ikasi indazeuken tantoa, pilota zoar bat eman ezkeo inentzun tantoa, ibino. Eta oinatzea ja bihar baldio bada esaten diola eta harritu naiz, ez zaiolako bertaixo etorri nik uste ez diola esan. Bentsa zortzigarrenean, gerturatuko dira botileroen gana eta orduan txobear bada arazo egin duen pilota horrek, eta goiti bera ingo dio, ezin. Zortzi eta zazpi, horta era arraroa izan du frontisean pilotak eta... Gorrien kontrakoa izan da. Gertaera hori, zortzi eta zazpi, botilirak, pilotarien zai daude. Ah, eskura mantz, eskura mantz jenein du. Subiri, Takala txiki hau jardio, bihut tanto. Bai. Eskura mantz jenein du, ez ditaz mantzen sake ginta. Eta mozina. Sake gizu gendu eta dominatzen hasi eta dominatzen ari zatezuek. Eta lau tanto komentajatu behar dugu bai. Bai. Venga, choco de jarayo vaya entonces. Ay, un gayais. Mañana arriba todo shakea. Rato gustin toki igual le tiquinza que está y no estuco isla. Venga. Y que me ni que gusto subir y hola hace caso y la sí ahora beldurri gabe, que no nego. Pero ta espacio con gatetzen utzi gero ne joko zio. Uy, se falta digo que me nerne, venga,
amaitu da. Apa, kemenea? Denbora. Venga, egon txin berdio, eh? Notariak kantxara. Gure egeta, meka bendu. Beldurri da behitu pilota, venga. Dios. Azkiak askatzeko aprobetsatu dute. Konta natea zaie, suerte, iru. Komutilek. Zubiri, Zubiri gaitortu dio. Oñatz González-i azken borrara honetan ez dela ondo sakatzen ari. Kemen, aurreko aiena. Kemenek aukera dezente izan du. Aien aurrekoa. Tortzi, eta ustela egin duen urak, gero asmatu duena. Ba, aukerak ematen nahi zaio. Eta gero aurre xio joango balitz, oandiken gehiago harrapatuko lituzke aire. Eta ongi esaten dio zeak, urrutiak demozien esaten nahi zaio. Joateko aurre aldun guztie, gero azpirozek emango diola. Jo, ez diola, Zubirik soltatuko hemen atzetik. Beti joango dela, ea mantia pilota. Aire! Hemen. Ezkurra. Joder, eskeina badela, hostia. Pelotak oker bat egin du. Bai. Ondia gaina, eta aurreko tanto atan. Hor, Josetxo, bilatu hor aurre. Ikarri nago ikibera eta ontan, ezker batak ikara arribota do. Bai, bai, bai. Oi oskure bat hartu do, o bestela bada hor koxkan bat ezker bat eta hortan, o... Venga, haupa, Hau txita dago pelota. Edo, ez. Hau txiala. Bai. Venga, Du argitu, epaileak, utzi den edo ez. Hau esio ibiltzen duk, Zeindek? Bia. Berria? Bia. Zer, berria? Ez lehen ibili. Ah, lehen hauko bat, Bia. Ha. Aritzu biri. Hala be, horrein ere, taipaz ere egin duen, baina hau beste pelota bada, 8-9. Bai, oideko... Gehienez, bi tantoko aldeak izan dira set honetan. Oso parekatua doa. Hau dek, bi azen gure area. Eta marka gailua uste dut. Hari, zezen du gabe zekatela. 8-9. Ba! Berdinketaren bila, Xabier Azpiroz. Eke luzea, sartu egin dala ere, ezkurra. Bi, gizona! Ezkiri... Zabaldera berriro... Horain guan suertea berak izan du alde. Bale, Ari. Zena, Xabi! Segi! Garri garri da, Azpiroz zenbat jako ukitzen ari den partidu honetan, eta zenbat pilotazo ezkerpareta eta zabalea botatzen. Elkaia, segi hortan! Takeien harritzit, saski ez eskatzea, o ez saski beste batekin probatzea, o... Ze partidu guztia da, makiola, Baina eskatu egin du. Hai que ganar, Txeroki, hai que ganar, venga! Ja, berrizela, lotzen duen. Eta, ia, gozatzen duen hemendik aurrera. Erne, ba! Aire! Azpirozen sakea, eskura, eskurrari, eta... Batzutik eraman, Xabierrek. Aire! Zubiri, pasatzera joan da, ez du lortu. Ona, ona! Baizuk! Gainean, eraman, atzetik buelta eman da, eraman eitzuen aldabek, baina oso zaila zen hori, 10-9. Media zen aurrekoa, Eta beste tanto bat, hainbesteko ikusi du bezala, hainbestetan ikusi du bezala partio honetan. Hainu, relaxatu bila, tensio hori. Zubiri, suabe. Nuk, jotan bila ongi pilotara. Arete nola sartu. Despistetzea jota, ikaka. Zazpi, tanto egin ditu, sakez bakarra. Besti gutzi gara. Gehienak. Seia o laua. Laua. Burutzatuta. Laua. Nasuri, Laua erren pilotara. Mega, berri aduk, Laua, Lauaren pilota erdin modukoa baitare. Itxuraz da politia baten du, soinu politia dauki. Eta asteko pilota politia izan honetan. Aire! Hogei garren tantoa. Set honetan. Eta horrekin jokatzen da dira. Beti, sartu du saskia Josetxok. Hori ere gaiztuko ingo zaio Zubiriri. Eta haure suerto egindako tot. Hartu dut. Javi, berdina. Bai, bai, behin tentzioatzen zabalea horre agotatzea, gurutzatu inaiko zu, meni atzen gero ezin ezko agelitu zaio zu bilinien. Hor kemena! Hoxe? Hor!
Bana, iruna, launa, bosna. Azpina, bederatzina eta amarna. Erdinketaz, osia doa, bigarren joko hau. Ba! Azpirot. Aire. Gehiegi jetxe du pilota ezkurrak, aurretik dira, etritegiko. Ara, no se puede fallar eso. Venga, Xocho, venga. Venga, ibitzen duk, eh? Berria duk eta ibitzen duk, venga. Azpirotz. Ba! Iru tanto daramatza sakez. Ba! Boterekin ez du armatu, baina bendestean sakatu du gero. Ezkurra! Ondo. Errebotera, Josetxok. Azpirot. Eraman. Josetxo zer egingo du. Hemen. Konto! Zubiri. Bai! Bale! Hemen. Azera ona. Arkaria inenduan hartzeko. Biurritua. Sartu da bilota hori. Bai! Ezker hor neikutu Zubirik. Zuzun jo Aldabek. Aurreratu Azpirot. Zartzeko ez altzuen hori. Du! Nekatu dela uste tantontan. Tio, seitu pilota horreita. Aire, aire! Hortxe hau zeba. Aire! Ezin. Aldabek, amaikana. Nik ez dakit tantoneka harri izan duela gozeu, nio, zein txukun pilota sartu du, eta ezkerparetara. Ja, igual ezin ziolako saltatu ez dara, baina... Ikusi jo biek aurren, eta zulo ikusi dota. Nola aprobetsatu. Hau bukate dita berak, honekin seitu dik. Venga. Venga, Xubi, sakia behar dio, Sake jare bat ona. Zabale, te probatu gait. Ez. Sei, sake hona duta. Ritz, honekin. Hau, berdina. Bai. Zabale, te probatuko alduen galdetu dio. Bego, Xetxo, Xetxo, ezker pareta gehi seikutu. Venga. Venga, hemen. Venga, Hau, ba, venga. Amaikana. Zubiri. Aire, aire! Ordu ezkurrak. Estela! Zubiri. Ha! Joder. Ha! Garrura. Bai, kanpo, jo batzula matatzen, Venga, segi, segi, segi. Oiga, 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 Bai, eta fronti sei horren goiki bere indo pilota horreta horreti sartu da, Eman dion posturen kanpoa usten Union Bartzula. Mari eta amaika. Zubiri. Bai. Hore, pasake hona izan. Aldabe, ezin, ezkurrak atzelariari lagundu, amabina. Venga, oain, Venga, oain, Oskar Urrutia. Bera mutila gultza nahian. Gutxienez, untu bat. Ateratzea izango da, helburua une honetan. Bera, kemen, Eskutsi, gelditzeko ere, bai baitago. Ba! Azkiratzen sakea. Pasatzen hau ere. Sartu egin da, ezkurra. Kemen, onda. Beste bat, Aldabe, Zubiri. Aire! Pasatzera joan da eta arazer pelotak adan jo duen goizuetarrak. Ederra, abitz. Ez zuen asko espero eta earki aprobetsatu do beste indarra, erremontatu eta gainetik pasatzeko, Partidu zin aurren uzten nahi da eta oain pixkoa eta aurren ikusi dut eta ze earki pasatu duen. Ega, kemen, Hori, pilota zaila izan da. Oso zaila. Ezkurrak ere mandako. Venga! Gertuago. Ba! Sote irabaztetik urdinak gorriak baino. Aldabe! Eutxe! Bai! Bila joan da. Lekun berrikoa ez da iritsi. Eta zenbatetan. Bezela. Aztertu egin zaio pilota. Mikau indioz, beti igual! Azpirotzi eta hiru aukera izango dituzte.
Segi, Xabi! Eta gutxi irabazteko. Bai, bai. Eta partidu guztin zeharriken nahi den berdine, hor aurreko tantortan ikusi dun bakarroi soltatu diola, baina bestetan, erabat aldabei pilotak entzea. Da, suabe-suabe erremontatu, da aurrean botein jaztea, eta gaina aizaioa hortiken nahi zezkioa komplikazioak etortzen. Aher! Denak hemen, Oso aukera ona du gurutzetako bikoteak lau puntu biltzeko. Zubiri! Aire, aire! Ha! Eskurra! Aire, bezala! Hai! Kemen! Horren bai, iritsi da. Era Mantzubiri, eta suerte azkena, 15 eta 12, 4 puntu. Irabazi dituzte hirugarren jardunaldi honetan Ezkurra bigarrenak eta Zubirik eta sailkapeneko bigarren postura igo dira. Ondo ekin zioten, txapelketari aldabek eta azkirotze, iru puntu bildu, baina gaur respira ez dira behar. Ez, ez, eta nik egin bat ikusitot konfiantza faltakin, eta falta ezin azpiroz, Duda askokin, pilota aukeratzekoan, nondik sakatu, tako aukitzen zuen hasieratik, da ez tot ikusi da aldabe saiatu da, baina berak eskura maiten zuen, eta besteko, ez bueno, bere lana hobek isio indue pixkoat, Ezkurra bere abiadura berezioi sartu dio, eta Zubirik normalen dakin bezala. Zela, ez dunek badakinen ez diola kenduko buena itea, o badakinen ez diola pasako esan edo buena itea, eta bestek alba limado, ba aurrelari jotzea ekiditen, eta ongi. Gerra da, sakearekin, ez da lengua bezain ondo baritu Zubiri, Zabalera etortzekotan ere ibili da, eta behar bada urriko partidako hori konpustu garra ere. Izango du, goizu eta re, baina pozik izango dira, nola ez, endabiziko puntua joan den astean lortu, eta gaur Boskarrunera iritsita. Bereala izango dira, Elena Azpeitiarekin. Bai, jo, hemen txenditut bigarren partiduko irabazleak. Bueno, bikote, zorionak. Eskerrik asko. Oso txoa pozik? Bai, ez garaipenaren gantik bakarrik. Sentsazioen gatik, ez? Aurreko jardunaldian, bueno, aipatu nintu biri kriston partidentzula. Baina nik ez badio laguntzen eta nik ez badu pixko dagintzen, asko inbarrazula, ez? Eta gaur ikusiet hori, ba, konfiantzekin gauzak ateatzen, eta hori, bigarren setan igual pixkoa relajatu gara, baina, bueno, ezkenean garaipena. Bai, bueno, lehen setean garbi musika zeuk jarri duzu, egia da, bueno, aukera onak izan dituzula, baina bikain baliatu dituzu. Oso era sokorra ziratik. Bai, egia da txapelketan bi jardunaldi ditugula, baina ikusita nola doan, pareja guztiak puntua lortzen ari dela, gaurkoan bigarrena ja galduta ere puntu bat lortuta, ba, pixka bat atzean, ez? Eta basiratik oso entxufatuta, eta bueno, lehenengo setan, ba hori, ba, aginka da ematera eta lortu dugu. Aritz, behar badasakarekin ez duzu aurrekoan adina asmatu, baina pilota gurutzatzen eta gutxikatzen eta horretan bai. Bai, hori da, ez? Lehenbizi behar hartu naldin asko asmatu nusakekin, gustora joan nintzen oso, gaur ezain beste. Nire gusten da, ez, gure parejan, ni nahizte ezain ongi ibili, Josetxo ongi ibiltzen baldin bada, zuleen osantzuna, ez, musika berak batu do, gauzak aterin izkio, eta nire guxe, pues, pixko launtzen baldin bai, pues, partidua aurrera tetzeko mogun izaten gara. Bueno, konfiantza ondia emango dizute, ez, gaur irabazizanak edo? Bai, eta batez ere hori, esan dizuna, irabaztea, puntu lortzea, eta sentsazioa, ez? Azkenean, txapelketa hasi horretik, aste santutik, ba, geldirik ibile gara pixka bat, entrenamendua bai, baina partidurik ez. Eta nik uste dut, bueno, pixkanaka ritmo hartzen joan ala, gaurko bezalako maia eman da, ba, bueno, hortxe ibileko garela. Bueno, eta aritz, lau puntu bildu dituzuek gaur, bisatak irabazte dituzulako, eta aurritik zenuten bestearekin, hortxe, bigarren sailkapenean. Ba, ez dira oso importanta zen gaur, soetxik esan duen bezala, ez dena galdutare puntu bat zen egitea, eta gaur oso importanta zen irabazteare, ez? Guri bat ez oixe puntu egia esan denakin biharren jartzen ginalare, baina bueno, bai aurretzen genitula, gure gaurko aurkarik, eta talde hortatik, pues, konfiantza aldetikan, eta hortxe pelean egoteko oso importantea. Zorionak bihai, eskerrik asko. Bai, zoi. Gozik, irabazita. Gozik,
urrengo faserako urratsak egiten ari direla ikusita. 15 tanto egin ditu Aldabek, bat gehiago, Josetxo Ezkurrak 16 galdutakorik ez du gainera. Aldabek bi pilota utxe egin ditu. Azpirotzek egindakoak 4, Zubirik 10, galdutakoak 9. 36 pilotaka da denen artean, gutxien Aldabek 36, besteek 37 eta 36 tarte hortan. Zerotzek Ezkurrak eta Zubirik. 44 minutu eta 28 segundo iraundu eta bi setetan erabaki da. 15 eta 9 irabazi dute lehendabizikoa urdinek, 15 eta 12 bigarrena eta gaurkoaren ondoren sailkapen nagusian lehendabiziko postuan Goikoetxea eta Barrenetxea 7rekin, bigarren Ezkurra eta Zubiri 5rekin, Ansa eta Zaldua 4rekin, Eurora eta Juanenearekin batera, 3 punturekin Aldabe eta Azpiroz eta bakarrarekin Urriza eta Martirena. Denek bina partido jokatu dituzte, hirugarrena datorren astean bi bikotek jokatuko dute. Aztelu, eskerrik asko, Gabon. Eskerrik asko, Gabon. Baita Elenari ere, datorren astelenean, betiko orduan, hementxe izango gara erremontari saioarekin, sagarduaren txapelketarekin, gusto balin baduzue, datorren astelenean arte. Agur!